Asko dira Mondragon Unibertsitatea aukeratzera eraman gaituzten arrazoiak. Unibertsitatean ikasi bitartean, lanean aritzeko aukera eskaintzen digu. Etorkizuneko erronkak ebazten ditugu, talde lanean eta modu praktikoan. Kalitatezko hezkuntza berritzailea jasotzen dugu. Guk argi daukagu. Eta zuk? Gure unibertsitateko bi irakasle etorri ziren gure klasera torneo hau presentatzea, Ikerlanek organizatutako torneoa. Capture the Flag izena dauka eta desafio ezberdinetaz osatzen da ziberseguritateko arloan. Eta hasiera baten fase iniziala bi aste izan ziren, egunero gaueko 9:00 desafioak ateratzen ziala, eta hasieran 50 talde ginen, eta finalera soilik 10 talde pasa ginen. Eta finala Bilbon izan zen, 6 ordu eta erdiko tartea eman ziguten ja, gure kabuz erronkak egiteko. Simulatzen zuen nola entorno erreal bat, enpresa bat zena. Helburua zen, enpresaren, kontrol guztia, lortzea. Enpresan dauden hainbat sistemen, aksesua lortzea. 5 kategoria ezberdin zeren, eta gu nola 5 gean, banau genuen, bakoitzak hartu zuen kategoria bat, adibidez nik web hartu nun, edo Ikerrek hardware, edo Mikelek, miscellaneous. Eta horrek ahalbidetu diguna da, bakoitzak kategoria baten espezializatzea. Lehen esan duten bezala nola zeon historia printzipal bat edo bezala zala enpresa bat hackeatzea, zaila zan sailkapen egitea. Baina, orduan saiatu ginen bakoitzak egiten bere, kategoriko edo gai horiek, eta gero, historia printzipalen laguntzen jotea eta gure artean hitz egiten jotea. Nik adibidez ez nuken zibersegurtasuntan, interes berezik bezala, eta guain ja hasi naiz ikusten, masterra egiteko edo plan nun dauketen edo, porque ikuste dut, merkatue badaula, lana badaula, eta baita politia dela. Talde bezala sentsazio onakin, eta ni baita bakarka oso ondo. ITP Aero es una compañía que apuesta por la tecnología de vuelo futura. Trabajamos desde el diseño, el desarrollo, la fabricación y el mantenimiento de las aeronaves. Apostamos por una tecnología y por su desarrollo que nos ayude a ser más innovadores y apueste por la eficiencia de nuestros productos. Las perspectivas de crecimiento que tenemos nos hacen apostar por el talento joven. Creemos que es la mejor forma de incorporarse a la compañía y por ello queremos marcar tres caminos principales de desarrollo, que es el de la gestión de las personas, el crecimiento en el liderazgo de proyectos y la especialización técnica. Y en base a eso vamos a apostar por este talento en los próximos años. Estudio el primer año del máster en Dirección de Operaciones Logístico y Productivas y hace 2 meses entré en ITP Aero a hacer la dual. Entré en el departamento de compras, que se dedica a gestionar los pedidos de proveedores, a analizar el estado de estos pedidos y a detectar problemas en estos pedidos y poder solucionarlos antes de que estos pedidos afecten a la cadena de suministro. Todavía estoy en el primer año del máster, pero en el segundo año del máster me tocará hacer el trabajo fin de máster, que tengo la intención de hacerlo en ITP Aero, aunque todavía no tengo tema seleccionado. Lehenengo ikasi nabe, ingeniaritza mekanikoa Arrasaten Mondragonen, eta amaitzerakoan, hasi nintzen master industriala, ontxe nago egiten, bigarren mailan. Eta lehenengo hasi nintzen hemen egiten praktika batzuk, irailetik azaro arte, eta azarotik orain arte, hasi nintzen, T F M-a gehiago garatzen. Basikamente jotena T F M-an, izen da prozesu kapazitateak ikusi pieza desberdinena eta zeintzuk izan diren azken, pieza bakoitzen kota kritikoenak, ea dauen errepikatzen dien edo arazoak, eta ikusi, zeintzuk izan dien arazoek, akats horiek emoteko, izen dien diseinu aldeko arazoak edo izen dien fabrikazio aldetik, eta kasu bakoitzean, erantzun bat emoten saiatu. Tras 35 años de trayectoria profesional, este año hemos superado la doble barrera de superar los 5.000 motores en funcionamiento y superar las 5.000 personas en la organización, y esto repartido en más de 14 sedes en 6 países diferentes. Paola Gregorio Vélez de Mendizabal naiz eta informatikako ingeniaritzako laugarren mailako ikaslea naiz. Nire egunerokoan arazoei irtenbidea bilatzea da garrantzitsuena. Horregatik aukeratu nuen ingeniaritza informatikoa. Formazio dualean nago, hau da, ikasteaz gain lana ere egiten dut, Ikerlan ikerketa zentroan. Eta horrek aukera ematen dit unibertsitatean ikasitakoa benetako proiektuetan aplikatzeko. Eragiketak datuekin biki digitalak probatzen eta orain gradu amaierako lanerako plataforma bat egiten ari naiz. Adimen artifizialaren munduan aplikazioak dituzten erabiltzaileak eta baliabideak kudeatzeko. Hemengo lankideekin batera ikasten dut nola garatzen den proiektu bat hasieratik bukaerara. Formazio dualak lan mundurako prestatzen zaitu, ez bakarrik teknikoki, baita profesionalki ere. Guri bota ziuen erronka bat izan zen azkenen, dron bat garatzea. Guri eman zizkiuen konponente elektriko behar genituenak dron horrek funtziona zezan. Konponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja, dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zun dron horrek. Hiru erronka mota jarri zigun, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun, aukera hau gendun Zeppelin ondon, listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zan, suhiltzaileek hori egin da idea hortan zentrau ginen da horren, soluzio irtenbide bat bilatzen saiau gea dronakin. Ta gero beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko, eta beste batzuk, larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, adibidez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuena zan, bueno, egin behar deuna da oraindik dron hoi muntatu eta, dron horri sistema mekaniko bat erantsi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zan, listor asiatiko hauen kabik, hiltzeko, likidoa botatzeko, antena bat oso ateako, gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, hoi, guain ja gaude prozesun, ja pintatu dana bukatuta dago. Hoi, atzo pintatzeaz bukatu genituen konponente guztiak eta gaur, montatu eta aber egan itea lortzen dun. Ikasi beharra izan ditu, hoi, bai inpresorak, ibiltzen, bueno, dron bat iteko ze beharra dan, ez? Hoi esan duguna, lehenago elektronikako zati ere, guk adibidez, elektronika ez deu ia ezer eman, ez? Ta, bueno, hau itiakin, gu diseinukok izan da, bueno, elektronikako parte hori ere, ikusi den dugu behintzat zerrakan dron batek barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abiauta joko handi emateo eta bai, esparru interesgarria. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak, bukatzen nenbilenian, pandemiak, eztanda egin zaban, eta nire kasuan, hori Wolfrates enpresa, sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan be bai, enpresa oso bat jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean nik uste dut bai industria antolakuntza ikasitxa eta bai berrikuntza enpresarialeko masterra egin ostean, izan zan praktikan jartzia ikasi naban guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik egongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean, edozein negoziok bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut, geroz eta erronka handixo izen bidala, pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia ga edo lortzen dugu izatea teknikoa gure arloan, baina azkenean harremanek egiten dabe hemen, 80%. Kompetentzia be bai mundu mailakoa da, ja, bai hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriek ekarriko dozkun bat traduzio simultaneak eta holako gauzak edukiko ditugu, baina bai, nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten duten erronka handixena. Ni duda barik, nik. Emongo naban izena berriro matrikula, bueno, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat egingo nukena be bai duda barik da, dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emoten dotzu be bai zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero, jo, azkenean nik uste dut oso aberasgarrixa dala. Eta ikasten dituzu, ba, denboraren kudeaketa, bueno, ba, azkenean sakrifizio extra bat da, baina nik uste dut bere onura positibo asko dauzkala. Asko dira Mondragon Unibertsitatea aukeratzera eraman gaituzten arrazoiak. Unibertsitatean ikasi bitartean, lanean aritzeko aukera eskaintzen digu. Etorkizuneko erronkak ebazten ditugu, talde lanean eta modu praktikoan. Kalitatezko hezkuntza berritzailea jasotzen dugu. Guk argi daukagu. Eta zuk? Gure unibertsitateko bi irakasle etorri ziren gure klasera torneo hau presentatzea, Ikerlanek organizatutako torneoa. Capture the Flag izena dauka eta desafio ezberdinetaz osatzen da ziberseguritateko arloan. Eta hasiera baten fase iniziala bi aste izan ziren, egunero pues, gaueko 9:00 desafioak ateratzen ziala, eta hasieran 50 talde ginen, eta finalera soilik 10 talde pasa ginen. Eta finala Bilbon izan zen, 6 ordu eta erdiko pues, tartea eman ziguten ja, gure kabuz erronkak egiteko. Simulatzen zuen nola entorno erreal bat pues, enpresa bat zena. Helburua zen enpresaren kontrol guztia lortzea. Osea, enpresan dauden hainbat sistemen aksesua lortzea. 5 kategoria ezberdin zeren, eta gu nola bost gean, ba, banau genuen bakoitzak hartu zuen kategori bat, adibidez nik web hartu nun, edo Ikerrek hardware, edo Mikelek miscellaneous. Eta horrek ahalbidetu diguna da, ba, bakoitzak kategori baten espezializatzea. Lehen esan duten bezala nola zeon historia printzipal bat edo bezala zala enpresa bat hackeatzea, ba zaila ezan sailkapen egitea. Baina, bueno, orduan saiatu ginen bakoitza egiten bere kategoriko edo gai horiek, eta gero ba, historia printzipalen laguntzen jotea eta gure artean hitz egiten jotea. Nik adibidez ez nuken zibersegurtasuntan, osea, interes berezik bezala, eta guain ja hasi naiz ikusten, a ber, masterra egiteko edo plan nun dauketen edo, porque ikuste dut, ba, merkatue badaula, lana badaula, eta baita ba, politia dala. Talde bezala sentsazio onekin, eta ni baita bakarka oso ondo. ITP Aero es una compañía que apuesta por la tecnología de vuelo futura. Trabajamos desde el diseño, el desarrollo, la fabricación y el mantenimiento de las aeronaves. Apostamos por una tecnología y por su desarrollo que nos ayude a ser más innovadores y apueste por la eficiencia de nuestros productos. Las perspectivas de crecimiento que tenemos nos hacen apostar por el talento joven. Creemos que es la mejor forma de incorporarse a la compañía y por ello queremos marcar tres caminos principales de desarrollo, que es el de la gestión de las personas, el crecimiento en el liderazgo de proyectos y la especialización técnica. Y en base a eso vamos a apostar por este talento en los próximos años. Estudio el primer año del máster en Dirección de Operaciones Logístico y Productivas y hace 2 meses entré en ITP Aero a hacer la dual. Entré en el departamento de compras, que se dedica a gestionar los pedidos de proveedores, a analizar el estado de estos pedidos y a detectar problemas en estos pedidos y poder solucionarlos antes de que estos pedidos afecten a la cadena de suministro. Todavía estoy en el primer año del máster, pero en el segundo año del máster me tocará hacer el trabajo fin de máster, que tengo la intención de hacerlo en ITP Aero, aunque todavía no tengo tema seleccionado. Lehenengo ikasi nabe, ba, ingeniaritza mekanikoa Arrasate Mondragonen, eta amaitzerakoan, ba, hasi nintzen master industriala ontxe nago egiten bigarren mailan. Eta lehenengo hasi nintzen hemen egiten praktika batzuk, irailetik azaro arte, eta azarotik orain arte, ba, hasi nintzen, ba, T F M-a gehiago garatzen. Basikamente jotena T F M-an, ba, izen da prozesu kapazitateak ikusi pieza desberdinena eta zeintzuk izan diren azken, ba, pieza bakoitzen kota kritikoenak, ea dauen errepikatzen dien edo arazoak, eta ikusi, ba, zeintzuk izan dien arazoek, ba, akats horiek emoteko, ba, izen dien diseinu aldeko arazoak edo izen dien fabrikazio aldetik, eta bueno, ba, kasu bakoitzean, ba, erantzun bat emoten saiatu. Tras 35 años de trayectoria profesional, este año hemos superado la doble barrera de superar los 5.000 motores en funcionamiento y superar las 5.000 personas en la organización, y esto repartido en más de 14 sedes en 6 países diferentes. Kaixo, Paola Gregorio Vélez de Mendizabal naiz, eta informatikako ingeniaritzako laugarren mailako ikaslea naiz. Nire egunerokoan arazoei irtenbidea bilatzea da garrantzitsuena. Horregatik aukeratu nuen ingeniaritza informatikoa. Formazio dualean nago, hau da, ikasteaz gain lana ere egiten dut, Ikerlan ikerketa zentroan. Eta horrek aukera ematen dit unibertsitatean ikasitakoa benetako proiektuetan aplikatzeko. Eragiketak datuekin biki digitalak probatzen eta orain gradu amaierako lanerako plataforma bat egiten ari naiz. Adimen artifizialaren munduan aplikazioak dituzten erabiltzaileak eta baliabideak kudeatzeko. Hemengo lankideekin batera ikasten dut nola garatzen den proiektu bat hasieratik bukaerara. Formazio dualak lan mundurako prestatzen zaitu, ez bakarrik teknikoki, baita profesionalki ere. Guri bota ziuen erronka bat izan zen azkenen, dron bat garatzea. Guri eman zizkiuen konponente elektriko behar genituenak dron horrek funtziona zezan. Konponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja, dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zun dron horrek. Hiru erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun, aukera hau gendun Zeppelin ondon, listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zan, suhiltzaileek hori egin da idea hortan zentrau ginen da horren, soluzio irtenbide bat bilatzen saiau gea dronakin. Ta gero beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko, eta beste batzuk, larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, adibidez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuena zan, bueno, egin behar deuna da oraindik dron hoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantsi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zan, listor asiatiko hauen kabik, hiltzeko, likidoa botatzeko, antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, hoi, guain ja gaude prozesun, ja pintatu dana bukatuta dago. Hoi, atzo pintatzeaz bukatu genituen konponente guztik, eta gaur, montatu eta aber egan itea lortzen dun. Ikasi beharra izan ditu, hoi, bai inpresorak, ibiltzen, bueno, dron bat iteko ze beharra dan, ez? Hoi esan duguna, lehenago elektronikako zati ere, guk adibidez, elektronika ez deu ia ezer eman, ez? Ta, bueno, hau itiakin, gu diseinukok izan da, bueno, elektronikako parte hori ere, ikusi den dugu behintzat zerrakan dron batek barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abiauta joko handi emateo eta bai, esparru interesgarria. Iepa, egunon. Egun on guztioi, ongi etorri aurtengo PBL Day egunera, egun berezi honetara, Mondragon Goi Eskola Politeknikoak antolatutako PBL Day 2026garren ediziora. Aurtengo ekitaldia ere, aurreko urteetako dinamika berbera jarraituko dugu, oraingo goizean bi hitzaldi izango ditugu. Lehenengo Eneko Calvo, Loop enpresako Eneko kidea egongo da gurekin, eta gero Endanka Endanka elkarteko kideak hurbilduko dira gurekin, eta hitzaldiak bukatu ostean, sari banaketari ekingo diogu, irabazleak nortzuk diren jakiteko. Eta, nire azalpenak ez ditut gehiago luzatuko, Eneko ere prest daukagu, beraz, Eneko, zurea da hitza. Eskerrik asko. Muy buenas, se me escucha, ¿verdad? Buenos días a todos. Os vengo a dar una charla, espero que sea lo más natural, y sobre todo al final lo que voy a intentar transmitiros es naturalidad, transparencia y que al final veáis como el proceso que yo me he enterado hace poco, que esto era una competición también de proyectos, para que veáis que yo empecé igual ahí, sentado, cuando era estudiante haciendo un proyecto y a día de hoy la bola de nieve se me ha hecho tan grande que estoy dando una charla, que tampoco soy nadie, pero espero que mi historia os pueda llegar a motivar un poco, porque al final, a día de hoy, vemos en Instagram que se puede conseguir ser empresario con un curso de 1 euro, Pero en verdad, pues la realidad es bastante diferente. Entonces yo intento, pues, daros un poco una visión más realista, más de un proceso, pues, sobre todo, pues, profesional y de aprendizaje y de progreso. Entonces, para eso, pues bueno, primero, pues, ¿quién soy? Yo me presento como cofundador y CTO y director técnico de Loop, pero soy mucho más y es lo que me presento a día de hoy, pero en verdad, para responder a esta pregunta, yo no tengo ni idea de quién soy todavía, os lo tendría que haber dicho cuando estuviese en mi lecho de muerte, porque en base a eso, en base a todo lo que he hecho en mi vida, te podré decir lo que soy, pero a día de hoy solo puedo decir, pues, qué hago y qué he hecho en mi pasado. Pero mañana mismo puede cambiar mi vida, puedo hacer otra cosa diferente, entonces, al final, para responder la pregunta anterior, tendría que haber pasado toda mi vida y ahí tendría un resumen y un mapa completo de todo. Entonces, ¿qué hago y qué he hecho durante este tiempo para poder, pues, ahora mismo estar aquí, ¿no? O montarle el Loop en este caso? Pues bueno, he hecho diferentes cosas. Empecé siendo, como todo el mundo, un estudiante de ingeniería que bueno, pues decidió ser ingeniero porque creía que era lo que más salida tenía y creía también bastante en lo que yo pensaba que era, pues, el desarrollo también, pues, en este caso personal, profesional. Y luego, pues, he montado diferentes empresas a lo largo de la carrera, a lo largo de mi vida y demás. Luego he tenido también, pues, trabajando en empresas grandes de ingeniería, también para universidades como la de Salamanca y, pues, también una pata personal que la he querido meter porque para mí es muy importante, que también soy un apasionado de los coches de carreras, sobre todo de la competición, etcétera, ¿vale? Entonces, bueno, estudié ingeniería informática, yo creo que es una cosa que me vino de vocación, porque esa historia siempre la cuento, es una tontería, pero se me quedó grabada. Estaba un día como hoy, estaba en la universidad, yo estaba sentado ahí, era muy pequeño, bueno, estaba en la ESO, pero de repente se fastidió el proyector y alguien dijo, oye, ¿quién sabe arreglar esto? Y dije, hostia, pues no sé, yo no, creo que no lo sé, pero algo he cacharreado, voy a intentarlo yo. Y me levanté, di a un botón totalmente aleatorio y de repente, hostia, funcionó y la gente, pues, aplaudía y tal, y no es básicamente ese ego que se me generó, sino es también un poco decir, gracias a lo que yo he hecho, he podido ayudar a gente a poder ver una película, ¿vale? Una tontería, pero bueno, eso fue lo que me motivó a poder indagar en ingeniería informática, bueno, en empezar sobre todo a estudiar esta pata de la ingeniería. Y como todo el mundo cuando empezáis, que yo creo que eso ha pasado a todos, pues empezáis una ingeniería y hacéis de todo menos lo que queríais hacer, ¿no? Cuando empezasteis. Por ejemplo, yo empecé a estudiar en informática, empecé a estudiar mate, álgebra, cosas que no tienen ningún sentido y decías, ¿esto para qué? Pero con el tiempo te das cuenta que estás plantando las bases de lo que luego dentro de unos años te va a hacer falta para, en tu ámbito profesional, poder avanzar, poder crear en base a lo que has estudiado en esos primeros años. Entonces, pues cuando ya empecé tercero y empecé un poco ya a, bueno, sobre todo en segundo, tercero, ya empiezas un poco a enfocar más el tiro en lo que verdaderamente te gusta de esa carrera. A mí lo que me empezó a un poco esa chispa que me empezó a gustar y me empezó a llamar la atención, pues era montar negocios o emprender, ¿no? O un proyecto y tal. Y empecé con la cosa más tonta que en su época, bueno, hace 6 años o 7 estaba un poco de moda, que era, pues, por un lado, las impresiones 3D, todo este tipo de cositas, ¿no? El crear productos, diseñar y tal. Bueno, aquí os he puesto alguna foto de cuando estaba ahí en la carrera. Hacía cosas que no tenía ni idea, hacíamos aquí, pues, álgebra, programación, bueno, un montón de cosas que no teníamos prácticamente, o yo no tenía prácticamente mucha idea, pero bueno, intentaba un poco amoldarme, ¿no? Aprender, y aunque me pareciese algo muy complejo, sobre todo lo más importante era mantenerse esa constancia y ese esfuerzo para que, bueno, luego cuando saliese al mercado laboral, que es lo que más miedo me daba, poder tener una base, ¿no? En que poder basarme para poder dar un trabajo, para poder dar un servicio, ¿vale? Y bueno, esto en segundo de carrera fue, remontándome al tema de la impresión 3D, monté una pequeña empresa, bueno, una empresa, éramos una persona, luego fuimos dos, 5 personas 3D, y lo que hacíamos básicamente era, por un lado, desarrollar productos a medida de diseño, es cualquier pieza de, tanto, pues, de una máquina que se había roto, pues una pieza en 3D, imprimirla para dársela al cliente, piezas de todo tipo, desde un puzzle en 3D, desde, sobre todo llaveros, por ejemplo. Muchas, Nos enfocamos mucho para la parte de personas físicas, pues si alguien quería un llavero de un recuerdo suyo, intentábamos hacérselo para que tuviese un recuerdo de esa persona, de esa mascota, de coches incluso también. Hacíamos un poco, diseñábamos de todo, con muy poco presupuesto, prácticamente perdiendo dinero constantemente, pero siempre hacíamos un poco lo que nos pedían, intentando, pues, en base en esa carrerita que estábamos haciendo, o sea, en esa carrera de informática, pues juntarlo con algo que me motivase y tuviese como esa, pues sobre todo, inquietud de poder, pues, montar un negocio, que era lo que tenía como rondando, ¿no? La palabra emprender es relativamente nueva porque en su época yo tampoco lo escuchaba prácticamente nada, y menos en ingeniería no escuchaba emprender, era pues, montar un negocio y si hay suerte ganas dinero y si no, pues has no perdido el tiempo, sino que has invertido tiempo y has perdido dinero también, pero bueno, todo sea por aprender. Entonces, bueno, esto duró poco más de año y casi un añete, más o menos. Cuando empecé en tercero de carrera ya, pues empezamos las prácticas y como todo el mundo, pues yo creo que lo que queremos es entrar en una empresa, una ingeniería, queremos empezar a trabajar en una ingeniería grande, queremos empezar un poco a mirar el ámbito laboral, ver cómo nos podemos desenvolver, y así fue como yo empecé, pues, la ingeniería que me pillaba al lado de casa, pero que tenía muy buena reputación, que era Sener. Aquí cuando entré, lo que me pasaba, ¿no? O lo que yo sentía, es que por un lado tenía pues esa chispita del emprendimiento ya encendida, que era del anterior proyecto de 3D, pero pues como al final nos obligan o nos hacen ver desde que empezamos la carrera, pues siempre se busca la estabilidad económica, la estabilidad laboral. Entonces lo más estable siempre es una empresa tradicional que lleva toda la vida y que al final te da un sueldo mes a mes y no tienes riesgo, ¿no? Que era, pues, al final una empresa como Sener. ¿Qué pasaba? Que yo lo que me di cuenta es que a mí, y probablemente igual también os pase en el futuro a vosotros o os puede estar pasando, que en una empresa grande no dejas de ser una pieza de un gran puzzle. Entonces yo a mí me sentía que después de 4 años trabajando en esta empresa, lo que había es que había aprendido un año y lo había repetido 4 veces. Entonces, no son 4 años de experiencia, sino que es solamente uno. ¿Por qué? Porque sí, aprendo un año, pero luego mi trabajo es bastante repetitivo durante 4 años y esto, pues, a mí no me llenaba, no me gustaba, no era lo que yo quería. Y después bueno, este ha sido un proceso muy largo de darte cuenta, ¿no? Y cuando ya llevaba, en este caso, 2 años en la empresa, pues me surgió una oportunidad, que era la de llevar un proyecto que había empezado en la carrera, que fue mi TFG, en poder llevarlo adelante y poder sacar de un proyecto de papel, de teoría, pues poder llevarlo a la realidad y al final montar una empresa como Dios manda, un poco más profesional y de la que puedas vivir de ella, ¿no? Y así fue como fundamos Loop en 2021. Estaba en tercero de carrera y empezó todo con esto, con un mensaje por LinkedIn, con un PDF, como podéis ver aquí, un PDF bastante ambiguo, no se ve prácticamente nada, ¿no? Se busca desarrollador, con ese dibujo, que era el prototipo que se quería llegar a hacer, y sobre todo con 0 euros, porque yo era estudiante, no tienes dinero para prácticamente tomarte unas cervezas con los amigos, etcétera, pero no tienes para montar una empresa, ¿vale? Y así fue como empezó, que me mandaron un mensaje por LinkedIn, mis socias actuales y casi de mis mejores amigas ahora mismo, que me dijeron, oye, queremos montar esto, necesitamos una pata ingeniera, porque nosotros somos de empresa, pero no tenemos ni idea de desarrollar nada, no sabemos ni encender el ordenador y abrir cualquier programa de programación, ¿vale? Entonces, yo estaba como con esa chispa encendida de la anterior empresa, me vino esta oportunidad y aquí el mensaje es un poco también que estas oportunidades pasan una vez y te cambian la vida. ¿Por qué? Porque pasamos de esto a de repente salir en el Hormiguero, estar en Forbes, estar en la lista Forbes, salir un montón de prensa, bueno, en 1000 sitios que yo me lo hice hace 4 años y no me lo creo. Básicamente, yo, de hecho, esta presentación, no estoy muy acostumbrado a hacer estas presentaciones tan largas y ayer cuando la estaba preparando, dije, joder, pues lo que hemos conseguido en tan poco tiempo y, como os he dicho, con una toma de decisión en un momento clave, pues ha desembocado en todo esto. Y este proceso es muy largo y os quiero explicar un poco en grandes rasgos lo que es. También me gustaría que todo esto que estáis viendo, tal, si tenéis preguntas, yo espero que me las preguntéis a mí o luego más adelante. Pero bueno, al final nosotros lo que desarrollamos en Loop, como empezamos, fue con la idea de poder desarrollar productos que ayudasen a personas a volver a leer. Básicamente, lo que hacíamos es, mediante tecnología, coger que una persona que haya perdido la visión, tenga ya dislexia, tenga algún tipo de dificultad visual, o incluso alguna discapacidad intelectual, poder devolverle la autonomía para poder coger y que esa persona pueda realizar acciones que tengan relación con la lectura de manera autónoma. Y nosotros empezamos con el concepto de poder desarrollar un dispositivo físico, que es el que tengo aquí, que es un dispositivo como una lupa de bolsillo inteligente, que la llamamos, y en base a esa primera idea, pues fuimos desarrollando la empresa y ya no solamente éramos una lupa, sino que también teníamos aplicaciones móviles y también desarrollamos más soluciones y al final nos convertimos en una empresa que desarrolla, no somos un dispositivo, sino que somos una empresa que desarrolla soluciones, ¿vale? Pero me quiero centrar sobre todo en el dispositivo que veis aquí, que lo tengo, está repetido en todos lados, que es el de la lupa, porque fue el primer dispositivo, como la primera piedra, y donde creo que el proceso, pues al final, es más interesante y yo creo que es el que más os va a poder poner un poco en vuestra carne. Al final es lo que empezamos desde el minuto uno, fue el que se presentó cuando éramos estudiantes y bueno, también es verdad que es el que más ha cambiado a lo largo de este tiempo, ¿vale? Y por el que muchas cosas que hemos conseguido es gracias a él, ¿vale? Sobre todo las principales aprendizajes que he tenido durante este tiempo es, por un lado, he puesto unos cuantos, si soy sincero, solo iba a poner solamente el de abajo, porque los de arriba sí que tienen que ver, pero el de abajo es el más importante, ¿vale? Pero al final es enamorarte, por un lado, del problema y no de tu solución, porque nosotros, yo como ingeniero, y me lo han dicho mil veces, nos pasa mucho que nos enamoramos mucho de lo que hacemos, de la solución que creamos, pero claro, si yo me enamoro mucho de la solución, pero no del problema, luego pasamos a la segunda pata, que es escuchar al usuario o escuchar a quien va a usarlo, y si el usuario nos dice que lo que estamos haciendo es mal, o está mal, o no le gusta, o no le sirve, tu solución, que estás enamorado de ella, no sirve de nada. Entonces, pienso que para hacer una buena solución, primero tienes que estar muy enamorado del problema. Entonces, si vosotros encontráis un problema y le buscáis luego la solución, pues sobre todo encargaros de que ese problema esté bien solventado con la solución que hacéis, y para eso también tenéis que encontrar a esos compañeros de viaje que os ayuden a hacerlo, porque a mí me pasaba muchas veces, ¿no?, que te tirabas horas y horas metido en la habitación, desarrollando, haciendo cosas, pero si no sales y no consigues esa compañero de viaje que te ayude y que entre los dos forméis un gran equipo y os convalidéis en diferentes ámbitos, llega un momento en el que no se llega muy lejos, ¿no? Al final lo importante, si quieres ir solo puedes ir muy rápido, pero si vas acompañado llegas muy lejos. Básicamente es eso, ¿no? Y finalmente, el esfuerzo, la constancia y la paciencia. Sin estos pilares, siempre se reciben no, siempre se reciben palos constantemente. Entonces, si no tienes constancia, si no te esfuerzas en sacar ese proyecto adelante y no tienes paciencia para aguantar a los que siempre te van a decir que no, los que siempre te van a estar poniendo pegas y siempre te van a estar dando un poco palos, pues no se consigue llegar al destino, ¿no? Que tampoco, sinceramente, yo no he llegado a mi destino. Esto es un proceso, todavía estamos muy... Si la barra es del 100%, yo pienso que todavía estoy en un 30%. Esto no, tampoco me falta... Lo de abajo todavía tengo que invertir muchísimo yo también, mucho más, y me falta un montón por recorrer. Entonces, para que veáis, por ejemplo, el proceso. Empezamos con una hoja con un dibujo. Se pasó a una especie de modelo que era, bueno, algo que queríamos intentar hacer, un dibujo de un cilindro y tal. Bueno, al final lo que pasó aquí, y es lo que yo también quiero transmitiros, es que esto es el proceso entre empezar a desarrollar, hablar con el usuario de manera iterativa constantemente e ir cambiando una solución que habíamos creado en base a lo que te iba diciendo el usuario. Empezábamos con un dispositivo que habíamos creado nosotros en casa, sin tener ningún tipo de conocimiento, le habíamos dibujado y pensábamos que esto era lo más ideal. Pero claro, tú esto lo llevas y dices, vale, voy a ir donde la persona que la va a usar. Y te dice, no, esto no vale para nada. Vale, pues voy a hacer otro. Vale, esto te sirve, esto me gusta más. Vale, pues voy a ir al siguiente, lo voy a desarrollar, voy a coger placas, voy a hacer tal, voy a intentar que ya que funcione. Vale, pues luego ya voy con una solución más avanzada. Y al final es un proceso iterativo y este proceso es primordial para que tú, por un lado, valides tu solución en el mercado y el usuario, y que todo ese feedback que tú hayas recogido de manera previa, Pues con la persona, con los usuarios, con el cliente, con el mercado, etcétera, puedas luego aplicarlo a tu solución. Y esa solución al final sea la que salga a mercado y la que, por algún lado, vayas mitigando problemas en base vayas desarrollando, ¿vale? Porque lo que hemos dicho, estar metido en la habitación desarrollando y luego salir, pues puede ser que si tienes mucha suerte tienes éxito, pero si no has estado de la mano del usuario, probablemente esa solución se hunda, ¿no? Entonces, esto es una forma y un proceso bastante bonito y bueno, que ahora se ve en perspectiva, pues de poder, sobre todo, asegurarte ese éxito de la solución, ¿vale? Al final, como veis aquí es el proceso, esta es la última que tenemos en mercado. A día de hoy hemos conseguido más de 250 puntos de venta en España, más de 90 entidades ya lo tienen como servicio, pues, vendemos en España, en Uruguay, en Argentina. Bueno, pues al final lo que hemos conseguido es que el producto, pues que una vez salga, tenga ese éxito y a la gente, lo más importante es el boca a boca, ¿no? Que alguien lo tenga, que alguien se lanza a comprarlo y que cuando lo tenga vea que esto sirve y así se expanda. Vale, eso es lo más importante. Nosotros hemos alrededor, y bueno, y gracias a todo este proceso, pues empezó, de hecho, el primer prototipo empezó en unos premios como estos, en Mondragón, de hecho, el Mondragón City Challenge, empezamos ahí. Eso fue nuestra primera, pues el punto de partida, fue presentarlo en unos premios y lo que yo, por ejemplo, en su día decía, bueno, pues a ver, el premio era un viaje a Corea. Digo, joder, me voy a Corea por la cara, tal, pues de lujo. Y ganamos y tal, y yo no pensé tanto en el viaje a Corea, yo pensé tanto en, hostia, lo que estoy haciendo tiene sentido, y alguien que está, un jurado que tiene mucho más experiencia que yo, me está diciendo que esto sirve. Entonces, ahí fue cuando yo verdaderamente dije, bueno, pues esto ya me lo están validando, ya el concepto tiene sentido, pues voy a tope con ello. Y básicamente ese es el punto de partida y, como hemos comentado al principio también, es una bola de nieve que si tienes ganas, si te levantas cada día pensando en ese proyecto o tienes intención de llevarlo adelante, la bola de nieve se va a hacer tan grande que ya va a llegar un momento en el que ya no puedes frenarla y que solo te toca ir con ella de la mano, para adelante. De hecho, este es un proceso también que hemos tenido durante estos años y lo que hemos llegado a conseguir también profesionalizar. Como veis, pues bueno, empezábamos en mi casa, en mi habitación, con un soldador y al final, pues bueno, pues tenemos ya un taller, tenemos bastantes, pues ya piezas y bueno, pues básicamente un poco ya todo más automatizado. No deja de ser también un local muy pequeño, de hecho no tenemos ni baño en el local, es un local sin baño, pero bueno, tenemos nuestro almacén, nuestro taller, tenemos oficinas también ahí y pues eso es un lugar donde ya hemos generado pues un poco nuestro lugar para poder trabajar y llevar un proyecto adelante y al final, como veis, pues yo no me esperaba tener esto y mucho menos, ¿vale? Entonces es básicamente lo mismo, esfuerzo, constancia y poco más, y paciencia. Esto es el primer premio que ganamos, fue, creo que está aquí, mira, este fue el primero, y luego pues hemos ganado un montón de premios y lo que mucha gente me pregunta es, claro, yo, cuando os lo comenté antes, empezamos con 0 euros a hacer esto. De hecho, para hacer la sociedad son 3.000 euros, éramos 3 socios, sopitas a mi madre para que me dejase 950 euros para meterlo en la sociedad y luego devolvérselo. Claro, me quiero decir que para llegar a desarrollar un producto y llevar todo adelante, pues requiere de mucho dinero y de mucha inversión. Y la gente siempre me pregunta cómo lo has financiado, porque con 0 euros, ¿cómo has podido financiar esto? Y pues en gran parte es ese, bueno, primero, no cobrar un duro durante muchos años, ¿vale? No ver un duro y trabajar e invertir tus horas, que es lo más valioso, en llevar el proyecto adelante sin ver un duro, pero pensando en es que eso que siembras dentro de unos años pueda florecer y darte frutos. Y por otro lado, pues buscando todo, en este caso pues son premios, son subvenciones, son ayudas, es decir, buscando todos los medios posibles para que ese proyecto que tú sueñas por él lo puedas llevar adelante, ¿vale? Y obviamente también, y sin dejar de lado, mantener tu vida personal, sobre todo, bastante estable. Yo, por ejemplo, a mí lo que, como os he comentado antes, todo lo que os he comentado hasta el día de hoy es de la pata profesional, pero a mí lo que me ha mantenido también en este proceso, lo que me ha hecho también estar pues estable y tener buena salud mental y poder cuando alguien te dice que no y te baja la moral y te dice que esto no va a salir. De hecho, o sea, una anécdota que tuve es que fue hace 2 años, más o menos, me dijeron, antes de salir al mercado, nos dijeron, no vais a vender ni una, ni vais a fabricar ni una. Y eso me lo dijo, me acuerdo perfectamente, me lo dijo alguien que era un mentor de startups. Y me dijo, no vas ni a vender una ni a sacar una al mercado. Es imposible, no vais a conseguirlo. Y ahí es como te dice alguien eso, una persona que tiene mucha experiencia y tal, y te quedas, hostia, ¿qué coño hago yo ahora? Si llevo 2 años aquí tirados a la basura y tal. Pues todo eso lo mantuve, y la motivación que tenía la mantuve gracias a que pues tengo, y puedo decir que tengo bastantes ocios, sobre todo cosas que me van manteniendo en esa salud mental, y en parte lo que me ha ayudado a estar siempre motivado, pues por ejemplo, son los coches. A mí me encantan, es como mi vía de escape, esta es la mía, seguro que tenéis muchísimas más cada uno la vuestra, pero creo que es una pata primordial dentro de la creación de algo, que siempre tengas un apoyo en algo personal que te mantenga siempre un poco en la línea que tú estás buscando, ¿vale? Mis aprendizajes, básicamente, os he puesto unos cuantos, son 7 más o menos aprendizajes que he resumido, hay muchos más, pero bueno, he resumido un poco lo que he considerado más importante en todo ese tiempo que he ido aprendiendo y fallando y volviendo a levantarme y bueno, mil cosas. Por un lado es no aceptar un no por respuesta, os he dicho antes la anécdota de este chico que me dijo que no iba a vender ni una. No aceptar ese no por respuesta, siempre va a haber un montón de nos, pero en el momento que haya un sí, ese sí luego se va a propagar y mucha gente va a empezar a darte los sís. Al final, y esto es así, cuando tú recibes muchos nos, te puedes embajonar, pero cuando recibes el primer sí, esa persona es porque se ha tirado a la piscina sin saber que había agua o si no la había. Entonces, una vez alguien se tira a la piscina y vea el valor de tu producto o de tu solución, un montón de gente a su alrededor va a lanzarse con ella porque alguien ya lo ha hecho. Entonces, lo más complicado es encontrar el primer sí. Después, luego todo viene, ¿vale? Luego también el fin es el comienzo de otra aventura. Esto, para que sepáis, y ya habéis visto, yo empecé haciendo impresora 3D, luego me fui a una empresa grande, he estado también en la Uni de Salamanca haciendo también trabajos de ingeniería. He estado en muchos sitios en los que, pues, caminos que parecía que iba a ser el camino ideal, ¿no?, para mantenerte toda tu vida en ese camino, pues al final no lo ha sido. Y ha habido etapas en las que han empezado, han acabado, pero siempre lo más importante es pensar que cuando acaba una etapa, pues lo próximo es otra aventura y también mantener esas ganas de poder empezar una nueva aventura, un nuevo proyecto y sobre todo, pues no embajonarte porque estás en una empresa y te echan, por ejemplo, ¿no? No embajonarte, sino que pensar en el positivo y decir, vale, pues ahora voy a buscar otro mejor, otra aventura, otra experiencia. Luego, la tecnología al servicio de las personas es algo que yo me he dado cuenta durante este tiempo, es que, y nos pasa yo creo a todos, que al final ahora lo que estamos haciendo es adaptándonos nosotros a la tecnología que sale, o a los productos que están, o que salen nuevos. Es decir, yo no, como humano, no me adapto, bueno, no se adapta la tecnología a mí, sino que encima hay muchas veces que me está complicando la vida porque no sé manejarla o porque es muy, muy compleja y tengo que aprender a usarla. Entonces, nosotros en nuestra empresa en Loop, sobre todo, lo que hacíamos en la primera visión y misión que teníamos es que por mucha tecnología que tenga un dispositivo o que tenga cualquier solución que demos, que el usuario no lo perciba, sino que básicamente el usuario se beneficie de ella, pero para él sea tan sencillo como tocar un botón, básicamente. Entonces, eso es algo que yo considero, y cuando desarrollo cualquier tipo de solución o cuando estoy pensando en cualquier tipo de solución, es como un gran pilar que tengo en que al final la tecnología esté adaptada a las personas y no al revés. Y, bueno, por otro lado, las conexiones reales son muy importantes. Esto me refiero, en la vida yo me he encontrado con muchísima gente, he hablado con muchísima gente, pero los que verdaderamente quedan son los que conectan mucho contigo y los que más confianza te dan, los que más confianza te generan, y esos son los que verdaderamente luego te dan un gran valor y son lo que hay que mantener durante el tiempo, mantener esas relaciones, esas amistades, cuidarlas. Para mí es algo que he aprendido durante este proceso y para mí me parece súper importante. Luego, el otro lado, lucha por lo que te gusta y te apasiona. Esto es algo primordial que está muy conectado con la constancia y es, hombre, si yo me levanto cada día pensando que lo que estoy haciendo es un coñazo o me genera como más problemas que beneficios, Llega un momento en el que te vas a aburrir. Es como si me levanto todos los días a las 7 de la mañana para ir al gimnasio y estoy levantando 100 kilos constantemente y llego a casa y estoy destrozado. Pues esto te va a durar un mes y al mes probablemente igual dejas de ir porque dices, pff, es que estoy, vamos, me, o sea, no, te, me tengo más problemas que beneficios. Pues esto es lo mismo. Cuando hagamos algo o algún proyecto y tal, que sea algo que os apasione, que os levante cada día con esas ganas, con esa motivación para poder llevarlo adelante. Y esto va conectado con lo de abajo. Piensa y soñar grande. Ya habéis visto un poco mi historia. Yo cuando empezamos era desarrollar un producto, yo no iba a saber que iba a acabar en el hormiguero explicándoselo a la gente delante de millones de personas. Ni te lo esperas. Entonces, lo más importante es soñar y no pensar que porque seas un estudiante, porque seas más joven que alguien que ya ha montado algo, ¿no? Da igual, por muy joven, por muy, yo qué sé, no hace falta sacar 10, ¿no? Para poder estar también en lugares así. Yo he utilizado mi inteligencia para sacar 5, no he utilizado una, o sea, yo no he sido ninguna persona buena en los estudios nunca, solamente me he centrado en lo que me gusta y en base a eso he estudiado. Y básicamente es un poco eso, soñar grande y ir a por esos sueños y eso que se lucha, pues ir a por ello. Y finalmente, pues la constancia, que va también relacionada con lo demás, como os he comentado, sin constancia y sin sacrificio, pues no se llega a ningún lado, y esto creo que lo sabemos todos. Las últimas ideas que os quiero contar es, por un lado, salud mental muy importante, sobre todo en épocas de estrés, en épocas en las que, pues, podemos tener problemas personales, etcétera. La salud mental es algo primordial para poder, sobre todo, estar enfocado, dar lo máximo de ti, esa eficiencia, sobre todo mental y demás, es primordial. Obviamente el equipo es el mejor aliado, si no tienes un buen equipo y si ese equipo no está alineado también con tus propósitos, pues se van a generar problemas resencillos, siempre va a haber broncas, etcétera, que van a llevar a no solamente a que esa relación con tu equipo se acabe, sino también ese proyecto que tenéis en conjunto. Entonces, encontrar esos compañeros de viaje, y súper importante, también es lo más complicado, pero es súper importante. Y finalmente, vivir muchas vidas, es no estancarse en solamente una profesión, una empresa, un ejercicio, sino, como os he dicho antes, hay muchas veces que alguien que igual está 20 años trabajando en un sitio, ha aprendido un día o un año y lo ha repetido 20 veces. Entonces, esto para mí, creo que lo más importante es estar en muchos sitios, vivir muchas vidas y sobre todo disfrutar de cada etapa, de cada aventura, de cada proceso en el que estemos y sacarle el máximo partido posible. Y con esto, yo creo que ya más que suficiente. Cualquier cosa que tengáis, yo he dejado aquí mis redes sociales, me podéis escribir porque entiendo que igual os da alguna vergüenza ahora preguntarme cualquier cosa, yo lo respondo encantado, pero bueno, si no, tenéis ahí mis redes sociales, me podéis mandar un mensaje con cualquier duda que tengáis. Y también una frase muy importante es que, el ser humano, es, a diferencia de los animales, es un contador de historias, entonces espero que yo, que igual que he contado la mía, pues en unos años alguno también esté contando su historia y pueda ayudar a otros para motivar o para solamente, darles más información y conocimiento de lo que puede ser, la realidad, ¿no? Entonces, con esto, yo creo que vamos bien de tiempo. Acabamos. No sé si hay alguna pregunta o... Eskerrik asko, Eneko, eskerrik asko por compartir con nosotros y nosotras tus experiencias, tus vivencias. Y, hurrengo hitzaldiarekin hasi baino lehenago, atseden txiki bat egingo dugu, eta 11:15 ekingo diogu hurrengo hitzaldiari, eta zuek mesedez aretotik irten behar zarete orain hurrengo ekintzetarako. Eskerrik asko zuei ere. Asko dira Mondragon Unibertsitatea aukeratzera eraman gaituzten arrazoiak. Unibertsitatean ikasi bitartean, lanean aritzeko aukera eskaintzen digu. Etorkizuneko erronkak ebazten ditugu, talde lanean eta modu praktikoan. Kalitatezko hezkuntza berritzailea jasotzen dugu. Guk argi daukagu. Eta zuk? Gure unibertsitateko bi irakasle etorri ziren gure klasera torneo hau presentatzea, Ikerlanek organizatutako torneoa. Capture the Flag izena dauka eta desafio ezberdinetaz osatzen da ziberseguritateko arloan. Eta hasiera baten fase iniziala bi aste izan ziren, egunero pues, gaueko 9:00 desafioak ateratzen ziala, eta hasieran 50 talde ginen, eta finalera soilik 10 talde pasa ginen. Eta finala Bilbon izan zen, 6 ordu eta erdiko pues, tartea eman ziguten ja, gure kabuz erronkak egiteko. Simulatzen zuen nola entorno erreal bat pues, enpresa bat zena. Helburua zen enpresaren kontrol guztia lortzea. Osea, hainbat enpresan dauden hainbat sistemen aksesua lortzea. 5 kategoria ezberdin zeren, eta gu nola bost gean, banau genuen bakoitzak hartu zuen kategori bat, adibidez nik web hartu nun, edo Ikerrek hardware, edo Mikelek miscellaneous. Eta horrek ahalbidetu diguna da, bakoitzak kategori baten espezializatzea. Lehen esan duten bezala nola zeon historia printzipal bat edo bezala zala enpresa bat hackeatzea, ba zaila zan sailkapen egitea. Baina, bueno, orduan saiatu ginen bakoitzak egiten bere kategoriko edo gai horiek, eta gero historia printzipalen laguntzen jotea eta gure artean hitz egiten jotea. Nik adibidez ez nuken zibersegurtasuntan, osea, interes berezik bezala, eta guain ja hasi naiz ikusten, a ber, masterra egiteko edo plan nun dauketen edo, porque ikuste dut, merkatue badaula, lana badaula eta baita polita dala. Talde bezala sentsazio onakin, eta ni baita bakarka oso ondo. ITP Aero es una compañía que apuesta por la tecnología de vuelo futura. Trabajamos desde el diseño, el desarrollo, la fabricación y el mantenimiento de las aeronaves. Apostamos por una tecnología y por su desarrollo que nos ayude a ser más innovadores y apueste por la eficiencia de nuestros productos. Las perspectivas de crecimiento que tenemos nos hacen apostar por el talento joven. Creemos que es la mejor forma de incorporarse a la compañía y por ello queremos marcar tres caminos principales de desarrollo, que es el de la gestión de las personas, el crecimiento en el liderazgo de proyectos y la especialización técnica. Y en base a eso vamos a apostar por este talento en los próximos años. Estudio el primer año del máster en Dirección de Operaciones Logístico y Productivas y hace 2 meses entré en ITP Aero a hacer la dual. Entré en el departamento de compras, que se dedica a gestionar los pedidos de proveedores, a analizar el estado de estos pedidos y a detectar problemas en estos pedidos y poder solucionarlos antes de que estos pedidos afecten a la cadena de suministro. Todavía estoy en el primer año del máster, pero en el segundo año del máster me tocará hacer el trabajo fin de máster, que tengo la intención de hacerlo en ITP Aero, aunque todavía no tengo tema seleccionado. Lehenengo ikasi nabe, ingeniaritza mekanikoa Arrasate Mondragonen, eta amaitzerakoan, hasi nintzen master industriala ontxe nago egiten bigarren mailan. Eta lehenengo hasi nintzen hemen egiten praktika batzuk, irailetik azaro arte, eta azarotik orain arte, hasi nintzen, T F M-a gehiago garatzen. Basikamente jotena T F M-an, izen da prozesu kapazitateak ikusi pieza desberdinena eta zeintzuk izan diren azken, pieza bakoitzen kota kritikoenak, ea dagoen errepikatzen dien edo arazoak, eta ikusi, zeintzuk izan dien arazoek, akats horiek emoteko, izen dien diseinu aldeko arazoak edo izen dien fabrikazio aldetik, eta kasu bakoitzean, erantzun bat emoten saiatu. Tras 35 años de trayectoria profesional, este año hemos superado la doble barrera de superar los 5.000 motores en funcionamiento y superar las 5.000 personas en la organización, y esto repartido en más de 14 sedes en 6 países diferentes. Kaixo, Paola Gregorio Vélez de Mendizabal naiz, eta informatikako ingeniaritzako 4. mailako ikaslea naiz. Nire egunerokoan arazoei irtenbidea bilatzea da garrantzitsuena. Horregatik aukeratu nuen ingeniaritza informatikoa. Formazio dualean nago, hau da, ikasteaz gain lana ere egiten dut, Ikerlan ikerketa zentroan. Eta horrek aukera ematen dit unibertsitatean ikasitakoa benetako proiektuetan aplikatzeko. Eragiketak datuekin biki digitalak probatzen eta orain gradu amaierako lanerako plataforma bat egiten ari naiz. Adimen artifizialaren munduan aplikazioak dituzten erabiltzaileak eta baliabideak kudeatzeko. Hemengo lankideekin batera ikasten dut nola garatzen den proiektu bat hasieratik bukaerara. Formazio dualak lan mundurako prestatzen zaitu, ez bakarrik teknikoki, baita profesionalki ere. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen, dron bat garatzea. Guri eman zizkigun konponente elektriko behar genituenak dron horrek funtziona zezan. Konponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja, dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zun dron horrek. Hiru erronka mota jarri ziguen, osasun larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun, aukera hau gendun Zeppelin ondon, listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zan, suhiltzaileek hori egin da idea hortan zentrau ginen da horren, soluzio irtenbide bat bilatzen saiau gea dronakin. Ta gero beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko, eta beste batzuk, larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, adibidez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuna zan, bueno, egin behar deuna da oraindik dron hoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantsi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zan, listor asiatiko hauen kabik, hiltzeko, likidoa botatzeko, antena bat oso ateako, gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, hoi, guain ja gaude prozesun, ja pintatu dana bukatuta dago. Hoi, atzo pintatzeaz bukatu genituen konponente guztik, eta gaur, montatu eta ber egan itea lortzen dun. Ikasi beharra izan ditu, hoi, bai inpresorak, ibiltzen, dron bat iteko ze beharra dan, ez? Hoi esan duguna, lehenuen elektronikako zati ere, guk adibidez, elektronika ez deu ia ezer eman, ez? Ta, hau itiakin, gu diseinukok izan da, elektronikako parte hori ere, ikusi egin dugu behintzat zerrakan dron batek barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abiauta joko handi emateo eta bai, esparru interesgarria. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak, bukatzen nenbilenian, pandemiak, eztanda egin zaban, eta nire kasuan, hori Wolfrates enpresa, sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan be bai, enpresa oso bat jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean nik uste dut bai industria antolakuntza ikasitxa eta bai berrikuntza enpresarialeko masterra egin ostean, izan zan praktikan jartzia ikasi naban guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Alde batetik egongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean, edozein negoziok bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut, geroz eta erronka handixo izen bidala, pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia ga edo lortzen dugu izatea teknikoa gure arloan, baina azkenean harremanek egiten dabe hemen, %90. Kompetentzia be bai mundu mailakoa da, ja, bai hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriek ekarriko dozkun, traduzio simultaneak eta holako gauzak edukiko ditugu, baina bai, nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten duten erronka handixena. Ni duda barik, nik, emongo naban izena berriro matrikula, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat egingo nukena be bai duda barik da, dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emoten dotzu be bai, zure bizinua edo zure ikuspegia, garatzeko aukeria, eta gero, azkenean nik uste dut oso aberasgarrixa dala. Eta ikasten dituzu, denboraren kudeaketa, azkenean sakrifizio extra bada, baina nik uste dut bere onura positibo asko dauzkala. Asko dira Mondragon Unibertsitatea aukeratzera eraman gaituzten arrazoiak. Unibertsitatean ikasi bitartean, lanean aritzeko aukera eskaintzen digu. Etorkizuneko erronkak ebazten ditugu, talde lanean eta modu praktikoan. Kalitatezko hezkuntza berritzailea jasotzen dugu. Guk argi daukagu. Eta zuk? Gure unibertsitateko bi irakasle etorri ziren gure klasera torneo hau presentatzea, Ikerlanek organizatutako torneoa. Capture the Flag izena dauka eta desafio ezberdinetaz osatzen da ziberseguritateko arloan. Eta hasiera baten fase iniziala bi aste izan ziren, egunero pues, gaueko 9:00 desafioak ateratzen ziala, eta hasieran 50 talde ginen, eta finalera soilik 10 talde pasa ginen. Eta finala Bilbon izan zen, 6 ordu eta erdiko pues, tartea eman ziguten ja, gure kabuz erronkak egiteko. Simulatzen zuen nola entorno erreal bat pues, enpresa bat zena. Helburua zen enpresaren kontrol guztia lortzea. Osea, enpresan dauden hainbat sistemen aksesua lortzea. 5 kategoria ezberdin zeren, eta gu nola bost gean, banau genuen bakoitzak hartu zuen kategori bat, adibidez nik web hartu nun, edo Ikerrek hardware, edo Mikelek miscellaneous. Eta horrek ahalbidetu diguna da, bakoitzak kategori baten espezializatzea. Lehen esan duten bezala nola zeon historia printzipal bat edo bezala zala enpresa bat hackeatzea, zaila zan sailkapen egitea. Baina, bueno, orduan saiatu ginen bakoitzak egiten bere kategoriko edo gai horiek, eta gero historia printzipalen laguntzen jotea eta gure artean hitz egiten jotea. Nik adibidez ez nuken zibersegurtasuntan, osea, interes berezik bezala, eta guain ja hasi naiz ikusten, a ber, masterra egiteko edo plan nun dauketen edo, porque ikuste dut, merkatue badaula, lana badaula eta baita politia dala. Talde bezala sentsazio onakin, eta ni baita bakarka oso ondo. ITP Aero es una compañía que apuesta por la tecnología de vuelo futura. Trabajamos desde el diseño, el desarrollo, la fabricación y el mantenimiento de las aeronaves. Apostamos por una tecnología y por su desarrollo que nos ayude a ser más innovadores y apueste por la eficiencia de nuestros productos. Las perspectivas de crecimiento que tenemos nos hacen apostar por el talento joven. Creemos que es la mejor forma de incorporarse a la compañía y por ello queremos marcar tres caminos principales de desarrollo, que es el de la gestión de las personas, el crecimiento en el liderazgo de proyectos y la especialización técnica. Y en base a eso vamos a apostar por este talento en los próximos años. Estudié el primer año del máster en Dirección de Operaciones Logístico y Productivas y hace 2 meses entré en ITP Aero a hacer la dual. Entré en el departamento de compras, que se dedica a gestionar los pedidos de proveedores, a analizar el estado de estos pedidos y a detectar problemas en estos pedidos y poder solucionarlos antes de que estos pedidos afecten a la cadena de suministro. Todavía estoy en el primer año del máster, pero en el segundo año del máster me tocará hacer el trabajo fin de máster, que tengo la intención de hacerla en ITP Aero, aunque todavía no tengo tema seleccionado. Lehenengo ikasi nabe, ingeniaritza mekanikoa Arrasate Mondragonen, eta amaitzerakoan, hasi nintzen master industriala, ontxe nago egiten bigarren mailan. Eta lehenengo hasi nintzen hemen egiten praktika batzuk, irailetik azaro arte, eta azarotik orain arte, hasi nintzen, T F M-a gehiago garatzen. Basikamente jotena T F M-an, izan da prozesu kapazitateak ikusi pieza desberdinena eta zeintzuk izan diren azken, pieza bakoitzen kota kritikoenak, ea dauen errepikatzen dien edo arazoak, eta ikusi, zeintzuk izan dien arazoek, akats horiek emoteko, izan dien diseinu aldeko arazoak edo izan dien fabrikazio aldetik, eta kasu bakoitzean, erantzun bat emoten saiatu. Tras 35 años de trayectoria profesional, este año hemos superado la doble barrera de superar los 5.000 motores en funcionamiento y superar las 5.000 personas en la organización, y esto repartido en más de 14 sedes en 6 países diferentes. Kaixo, Paola Gregorio Vélez de Mendizabal naiz, eta informatikako ingeniaritzako laugarren mailako ikaslea naiz. Nire egunerokoan arazoei irtenbidea bilatzea da garrantzitsuena. Horregatik aukeratu nuen ingeniaritza informatikoa. Formazio dualean nago, hau da, ikasteaz gain lana ere egiten dut, Ikerlan ikerketa zentroan. Eta horrek aukera ematen dit unibertsitatean ikasitakoa benetako proiektuetan aplikatzeko. Eragiketak datuekin biki digitalak probatzen eta orain gradu amaierako lanerako plataforma bat egiten ari naiz. Adimen artifizialaren munduan aplikazioak dituzten erabiltzaileak eta baliabideak kudeatzeko. Hemengo lankideekin batera ikasten dut nola garatzen den proiektu bat hasieratik bukaerara. Formazio dualak lan mundurako prestatzen zaitu, ez bakarrik teknikoki, baita profesionalki ere. Guri bota ziuen erronka bat izan zen azkenen, dron bat garatzea. Guri eman zizkiuen konponente elektriko behar genituenak dron horrek funtziona zezan. Konponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja, dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zun dron horrek. Hiru erronka mota jarri ziguen, osasun larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun, aukera hau gendun Zeppelin ondon, listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zan, suhiltzaileek hori egin da idea hortan zentrau ginen da horren, soluzio irtenbide bat bilatzen saiau gea dronakin. eta gero beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko, eta beste batzuk, larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, adibidez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuena zan, bueno, egin behar deuna da oraindik dron hoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantsi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zan, listor asiatiko hauen kabik, hiltzeko, likidoa botatzeko, antena bat oso ateako gailu bat mekanismoei jartzea. Orduan, hoi, guain ja gaude prozesun, ja pintatu dana bukatuta dago. Hoi, atzo pintatzeaz bukatu genituen konponente guztik, eta gaur, montatu eta aber egan itea lortzen dun. Ikasi beharra izan ditu, hoi, bai inpresorak, ibiltzen, dron bat iteko ze beharra dan, ez? Hoi esan duguna, lehenago elektronikako zati ere, guk adibidez, elektronika ez deu ia ezer eman, ez? Ta, hau itiakin, gu diseinukok izan da, elektronikako parte hori ere, ikusi den dugu behintzat zerrakan dron batek barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abiauta joko handi emateo eta bai, esparru interesgarria. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak, bukatzen nenbilenian, pandemiak, eztanda egin zaban, eta nire kasuan, hori Wolfrates enpresa, sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan be bai, enpresa oso bat jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean nik uste dut bai industria antolakuntza ikasitxa eta bai berrikuntza enpresarialeko masterra egin ostean, izan zan, praktikan jartzia ikasi naban guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Alde batetik egongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean, edozein negoziok bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut, geroz eta erronka handixo izen bidala, pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia ga edo lortzen dugu izatea teknikoa gure arloan, baina azkenean harremanek egiten dabe hemen, 80%. Kompetentzia be bai mundu mailakoa da, ja, bai hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriek ekarriko dozkun bat traduzio simultaneak eta holako gauzak edukiko ditugu, baina bai, nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten duten erronka handixena. Ni duda barik, nik. Emongo naban izena berriro matrikula, bueno, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat egingo nukena be bai duda barik da dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emoten dotzu be bai zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero, jo, azkenean nik uste dut oso aberasgarrixa dala. Eta ikasten dituzu, ba, denboraren kudeaketa, bueno, ba, azkenean sakrifizio extra bat da, baina nik uste dut bere onura positibo asko dauzkala. Asko dira Mondragon Unibertsitatea aukeratzera eraman gaituzten arrazoiak. Unibertsitatean ikasi bitartean, lanean aritzeko aukera eskaintzen digu. Etorkizuneko erronkak ebazten ditugu, talde lanean eta modu praktikoan. Kalitatezko hezkuntza berritzailea jasotzen dugu. Guk argi daukagu. Eta zuk? Gure unibertsitateko bi irakasle etorri ziren gure klasera torneo hau presentatzea, Ikerlanek organizatutako torneoa. Capture the Flag izena dauka eta desafio ezberdinetaz osatzen da ziberseguritateko arloan. Eta hasiera baten fase iniziala bi aste izan ziren, egunero pues, gaueko 9:00 desafioak ateratzen ziala, eta hasieran 50 talde ginen, eta finalera soilik 10 talde pasa ginen. Eta finala Bilbon izan zen, 6 ordu eta erdiko pues, tartea eman ziguten ja, gure kabuz erronkak egiteko. Simulatzen zuen nola entorno erreal bat pues, enpresa bat zena. Helburua zen enpresaren kontrol guztia lortzea. Osea, enpresan dauden hainbat sistemen aksesua lortzea. 5 kategoria ezberdin zeren, eta gu nola bost gean, ba, banau genuen bakoitzak hartu zuen kategori bat, adibidez nik web hartu nun, edo Ikerrek hardware, edo Mikelek miscellaneous. Eta horrek ahalbidetu diguna da, bakoitzak kategori baten espezializatzea. Lehen esan duten bezala nola zeon historia printzipal bat edo bezala zala enpresa bat hackeatzea, ba zaila zan sailkapen egitea. Baina, bueno, orduan saiatu ginen bakoitzak egiten bere kategoriko edo gai horiek, eta gero ba, historia printzipalen laguntzen jotea, eta Iepa ba, bagoaz, orain bai, egun berezi honekin jarraituko dugu, Eneko Calvo Loop enpresako kidea ezagutu dugu, bere esperientzia kontatu digu, eta orain Endanka Endanka elkarteko kideak ditugu hemen, beraz, zeuena da hitza. Mila esker, Mikel. Txaloak zuentzako diez. Bueno, ba, kaixo berriz, ni ezagutzen nauzue, Mamadou oraindik ez, baina ontxe aurkeztuko dizuegu nor dan bera. Lehenengo eta behin hasi aurretikan, ba, pixkat, oingo saio honi testuinguru txikitxo bat eman nahi diogu, bale? Orain arte, ba, bueno, ingenieritzan inguruko hainbat gauza entzun dituzue, ikusi dituzue baita. Badakizue pixkat, zetako balio dezakeen ingenieritzak, igual horrendikan oso argi ez daukazue, baina, bueno, ba, seguramente ikusi dituzue kotxeen inguruko gauzak, ikusi dituzue kirolakin erlazioa dauzkaten gauzak, ingenieritzak ondo pasatzeko balio dula be ikusiko zinuten musika eta entzun duzue hor goian, eta seguramente, ba, hori, ba, oporretaran juteko ere, ba, ondo etortzen zaizkizue, ba, ingenieritzan bitartez egiten ditugun horrenbesteko gauza, bale? Baina ez da bakarrik horretako, askotan ingenieritzak balio du baita, ba, bai gure buruai eta baita ingurukoei laguntzeko. Eta hori da, ba, hainbat proiektutan, ez guztietan, baina hainbat proiektutan, ba, egiten saiatzen garena. Bale? Gizartearen beharrei erantzun, gizarteari entzun, ikusi ze behar eukin ditzaken pertsona ezberdinek, eta, ba, gero, dauzkaten behar horiei erantzunak eman. Batzutan teknologikoak direz, beste batzutan ez horren teknologikoak, baina halako erantzunak, bilatzen saiatzen gea, ba, ingenieritzan bitartez. Eta horretarako, egin behar duguna da, ba, jendeari entzun. Bale? Entzun, ze behar dauzkaten, ze necesidade daukan, ba, talde bakoitzak eta halakoak. Eta horregatikan daukagu gaur hemen gurekin Mamadou. Mamadou, elkarte batetikan dator, ONG batetikan dator, Endanka Endankan izenekua. Duela hainbat urte ezagutu genuen elkar, ezta? Ba, Bai. berak pixkat bere sorterriko arazotxo batzuk kontatu zizkigun, eta hola hasi ginen kolaborazio txikitxo bat egiten. Baina, igual nik horren beste hitz egin baino, Mamadou, hobeto zuk zure burua aurkezten baduzu eta elkartea aurkezten baduzu. Aurrera. Bueno, eskerrik asko, egun on guztiei. Bueno, nik nere izena Mamadou Sarr, Senegalekoa naiz. Eta, euskaldun beria naiz. Osea, noia 18 urte bizi izan hemen Euskal Herria. Eta, hori pixkat ikasten euskeran nago eta erdera ez. Osea, Senegal han, nere hizkuntza da serer eta wolof da nazionala ez. Eta imagina, ez, etortzen hemen Euskal Herria zuekin ja hitz egin euskera, infortzo handia da, ez. Eta beti esan da la integración, eta baina la integración ondo dago konpartitzen, ez. Zue laguntzen eta gu kanpotik etorri ga eta biok batera egingo gauzak. Bueno, gaur Danka elkartea, da elkarte bat, eta senegaldarrak eta euskaldunak. 15 urte goiaz elkarteakin, eta, bueno, ondo, gusto da. Eta gaur Angel pozten naiz, edo esan berriro hemen, eta zuekin egon. Bai, zu hemen eukitiaz baita. Bai. Bueno, ikusten duzuenez, hitz batzuk igual euskeraz egiten ditugu, eta beste batzuk gazteleraz egiten ditugu. Bai. Azkenean, garrantzitsuena gure artean ulertzea. Claro, porque muchas veces, como dijo, ¿no? Yo soy senegalés y herri euskaldun, siento esto, porque ya llevo muchos años viviendo aquí en Euskal Herria, tengo mi familia aquí, y muchas veces es difícil, ¿no? De venir de otro país que no es tu cultura, no es tu idioma, y para integrarse muchas veces suele complicado. Pero bueno, ahí andamos y yo espero, pues, entre todos podemos hacer algo, no? Danak batera badago zer egin. Eta, bueno, hoy hemos venido aquí para decir quién somos. Ndank es una asociación de gente euskaldun y senegaldarrak. Eta, bueno, súper contento con la asociación, 15 años, y haciendo diferentes actividades, ¿no? En Senegal y aquí también. Y espero que, bueno, tenemos luego algo para ver y ya, pues, podemos profundizar un poquito las cosas. Pero al principio va, hori da, es, estar aquí y hablar un poquito de la asociación y sobre la inmigración también. Que soy yo Mamadou, pero también, pues, soy inmigrante. Y está bien, pues, que entendemos un poquito qué es la inmigración, ¿no? Dónde venimos y por qué venimos. Porque no es una amenaza. Venimos para vivir, para buscar la vida, para integrarnos. Entonces, bueno, entre todos podemos hacer mucha cosa. Hauxe da. Hola da. Bai. Orduan, orain gauzatxo bat egingo dugu. Ikusiko dugu bideotxo bat, komentatzen dula, bai Mamadou berak eta bere inguruko beste batzuk bizi izan duten bidaia, eta oraindik bizi duzuen bidaia, pixka zelakoa dan, eta gero gehiago hitz egingo dugu, bai zure bizitzari buruz pixkat, eta inkluso, Deanuguarren dauzkazuen arazoei buruz. Hori da, Ok? hori da. Ba, esandakoa. Ontxe, dokumentaltxo bat jarriko dugu. Mamadou bera agertzen da, momentu batzutan, a ber, ikusten duzuen. Bai, A ber, lotxatia da bideoan bai. baita, pertsonan bezala, bueno, hor doa. A ber ze iruditzen zaizuen. Eskerrik asko. Bale, ba, aurrea. Luzeak dira orduak iluntasunean, itsasoan noraezean ari zarenean, arrainak ikusi beharreko tokian gorpuak ur gainean erreparatzean. Itxi nahi dituzu begiak, eta ahaztu, ikusi nahi ez, baina ikusi behar izandako egiak. Bidean jasandako ankerkeriak eta bizitako gehiegikeriak. Luzeak dira egunak, Europara iritsi eta edonon trabekin topo egitean. Agian ez zarela horren ongi etorria onartzean. Errefuxiatuak ongi etorri bandera itxurakeria hutsa dela jabetzea. Ireki nahi dituzu mugak, eta lehortu banatzen gaituzten urak, izan negu zein uda. Azken batean, nora mugatzen dira ba ametsak, guztiontzat berdinak badira izar azpian zeru ertzak? Luzeak dira hilabeteak deserrian, kanpotarrak gizarteratu nahi dituen herri batean, eta ez gizartea kanpotartu eta hedatu. Ireki nahi dizkiezu mugak eta begiak, guztiak ez direlako hesiak eta harriak. Gizarteratu ordez, etxean sentiarazi nahi baditugu kanpotik etorriak, galdu beharko da indarra arrazakeriak. Zu eta ni berdinak garela oroitzeko egin beharko du lan herriak. Egia esan horretan ez neukan aukera handirik, ze gurasoek ja hemen egiten zan lan aitzak, eta uste dut etorri zala bizitza hobeto baten bila, ze lana zeukan itsasoan, Ondarrun, eta gero Markinan bizi ginen sortez. Pues yo realmente no he decidido a venir a Europa. He viajado en África como Guinea, como Níger, Burkina Faso, Libia. Para nosotros, para ser negro, la vida ha sido ahí muy, muy, muy complicado. No quería más ir a inmigración. Pero al final, con la presión de un poco la familia, ¿no? Como todo el mundo quería ir a Europa, porque tú no querías, ¿no? Pero yo ya sé que con todo lo que he hecho la inmigración ya tenía suficientemente para quedarme en Senegal. El viaje en patera, pues bueno, es supervivencia, ¿eh? Yo recuerdo cuando nos montábamos en la patera, decían o Barça o a la Barça, o llegas o mueres, tienes dos opciones, ¿no? No hay un término medio. Éramos 138 y no, pues, las condiciones en la patera no eran las adecuadas y eso, pues bueno, vivirlo de alguna manera tanto, pues te supone físicamente, pues bueno, mucho desgaste. Justo al octavo día nosotros vimos gente morir, habíamos visto ya gente muerta flotando en plena mar y eso pues también supone pues, una serie de cosas a nivel mental que te empiezas a plantear cosas, de que lo mismo que les ha pasado a esa gente me podría haber pasado a mí y que es posible que me pase porque todavía no llega, no ha terminado el viaje. La humanidad siempre ha migrado, las personas migran cuando consideran que el entorno donde viven no tienen las condiciones idóneas para desarrollar su vida según los criterios que desearían, ¿no? Hay una diversidad de motivos por los cuales las personas senegalesas salen del país, pero mayoritariamente pues, podemos mencionar las razones económicas. Lo que nos proyecta la gente que está aquí es que Europa es un país que tiene mucho dinero, que la gente vive muy bien, que hay mucho trabajo y que es como el paraíso. Aunque le explicas realmente las dificultades que vivimos en Europa, pues nunca lo van a creer, ¿no? Siempre piensan que pues si estamos aquí porque Europa es bueno para solucionar la vida. Nos hacen creer de que no hay nada bueno en nuestro país y que todo está en Europa, es lo que hace que gran parte de la gente, sobre todo la gente joven, quiera venirse a Europa. Decidí venir aquí para seguir con los estudios. Yo era la única negra en todo el edificio y al principio lo pasé súper, súper mal. Lehenengo aldizan txoke kulturala egon zan oso handixa eta adoptatzea eta galduta sentitzen nintzen. Galduta, impotentzia handixakin, ezin komunikatzea, baina sortez euskaria ikasi nuen denporiaz eta gero bastante azkar izan zuen adaptazio hori. Es complicado, ¿no? Porque vienes de un país que no sabes la idioma, no sabes, no puedes comunicar con la gente. No podía comunicarme y tenía este hándicap que era el miedo de decir las cosas mal. Por lo que no me acercaba a mis compañeros. Igual si veía a otra persona negra, digo, bueno, igual podemos estar ahí, pero no había otra persona, era la única. Y esos primeros meses sí lo pasé súper mal. Pues para encontrar trabajo, nada más llegar a España es complicado, porque son muchas cosas, muchas trabas, muchas barreras. Eres ilegal y ya no cuentas como una persona legal dentro de ese país, y la única, pues, alternativa que hay es el trabajo del campo y la venta ambulante. Yo puedo decir que ahora mismo estoy en una situación privilegiada, pero lo vivido anteriormente no se lo sé a nadie. Estoy en un país que no es mío, estoy con dos niños, soy mujer migrante. Yo veía que las puertas ya cada vez se iban cerrando y que las oportunidades cada vez iban como menos. Entonces de ahí dije, voy a abrir mi negocio. Y no veas todo lo que te piden y todo lo que hacen para que no lo tengas. Tenemos fundamentalmente la ley de extranjería, que al final lo que hace es construir la vulnerabilidad extrema de las personas migradas, porque es el caldo que permite la explotación y la violencia contra estas personas. Si tú vienes y todavía estás con la autoestima muy baja y que todo te está afectando y que te está costando adaptarte a un país y que todo es como súper duro, no encuentras trabajo, yo creo que te afecta muchísimo mal, porque al final todo lo que te dicen es como se viene y se suma a lo que tú estás viviendo, porque estar en un país que no es tuyo es súper difícil. Yo siento que es una falta de empatía y egoísmo, ¿no? Y el hecho de que la única diferencia que hay es que unos hemos nacido al otro lado del mar. Europa en su día ha hecho todo lo que ha querido con África y ahora cuando nosotros queremos entrar nos cierran las puertas, eso, poca memoria, ¿no? Conviene siempre volver un poquitín atrás de ver cómo se ha construido todo esto, ¿no? Partiendo de que el racismo es fundamentalmente una ideología de superioridad que está directamente vinculada a la empresa colonial. Se construye a algunas personas, unos pueblos, como inferiores, se les deshumaniza para poder justificar su explotación, su discriminación, su esclavización y todo lo que hemos conocido en torno a esto. Ba, gaizki eramaten zu, ze politikamente enfoke handixenak dira migrantien dago kanpotik etorritako jendia dago enfokauta. Ba, lehenengo arazoa beti izaten dira eurak, ekonomikamente gauzak txarto dira zenean, eurek dauz enfokauta lehenengoa. Ese rechazo lo está promoviendo directamente esos discursos racistas, ¿no? Y esto es lo más peligroso, porque al final están fomentando esa idea de que las personas migradas son una amenaza. Y nos venden ahí la idea de avalancha, de invasión y generando más odio y rechazo hacia estas personas. El rechazo hacia las personas migrantes para mí, pues, es algo como que está muy fuera de lugar. Yo recuerdo hace, pues, recién acabada la carrera de estar y que alguien, una señora no quería que la atendiera porque era negro, o sea, al final esas cosas pasan. Pero luego con el tiempo, o sea, no he vuelto a tener una experiencia de esas. De hecho, cuando pasan esas cosas me siento como muy fortalecido y arropado por mis compañeros y compañeras. En un entorno que no controlas y que la gente te está mirando súper mal y que te están diciendo vete a tu país, yo creo que eso tiene que ser, psicológicamente tiene que ser súper duro. Se impide que puedan tener una ciudadanía plena, ¿no? Al final es como vivir en un estado de excepción, ¿no? Permanente, ¿no? De que siempre tienes que andar con un estrés muy grande, porque todo esto tiene un impacto. ¿Y esto cómo afecta a nuestros hijos? Su autoestima, su vinculación con África, con las personas, con su origen, ¿no? Es que no lo van a ver de forma positiva, porque todo lo que ven, los discursos que rodean, todo esto es negativo y nadie quiere identificarse con algo negativo. Entonces ahí vamos a tener un problema ahí de identidad de nuestros niños y niñas que nacen y crecen aquí. Nik adibidez sentitzen nok beti kanpotarra ez, baitxa hemen Senegalen leku danetan ja sentitzen nok como kanpotarra moduan. Ze gero zatoz hona Hemen kulturalmente adoptau itxesao mentalidade hori aldatzen zoiaz, gauza asko ikastu zu hemen, da gero joten za Senegalera, mundua beste era batera ikusten dabe, da zuk mundua beste era batera ikustezu, da ez daukozue ikuspuntu berdina, ez? Ya se ve que hay multiculturalidad, ya se ve que la sociedad ya no es como antes. Entonces, la gente ya que se paren y dicen, ¿cómo se puede hacer para que las personas que vienen se sienten a gusto? Porque siempre nos dicen, no, os tenéis que integrar, os tenéis que integrar, os tenéis que integrar. Estamos todo el rato escuchando esta palabra. Yo creo que no. Las personas que están aquí también tienen que también hacer este trabajo. Siempre es interesante recalcar que la integración es un proceso bidireccional, que muchas veces escuchamos la frase de, ah, se tienen que integrar ellos. La integración llama a que todo el mundo haga el esfuerzo. Las personas que han llegado tienen que hacer el esfuerzo de aprender el idioma, de conocer un poco las normas, las leyes del país, de cómo son las relaciones interpersonales, pero también la sociedad de acogida tiene que moverse en el sentido de adecuar los procedimientos, las normas, las leyes, para que sea posible que esas personas puedan llegar a disfrutar también de esos derechos, porque no podemos hablar de integración sin igualdad de derechos y asunción de obligaciones. Esa es la clave. La integración no va a ser una cosa así teórica, se trata de derechos y obligaciones. Y a día de hoy yo creo que ya ha quedado muy claro que no es suficiente no ser racista, sino que hay que ser antirracista. Nik uste dut, umiei txikitatik etxetan eta eskoletan adibidez ondo erakutzea ez dagoela desberdintasuna. Beti, immigrazioa beti egon da, da kanpotik datorren jendiendik ikasi leikela euren konozimenduak, lan egiteko erak, kulturia asko egiten dau, eta tolerantea izatea o euren egoeran ze sentitzen dauen bai ikustia, ez? Si vemos la realidad de las personas migrantes, probablemente les vamos a entender mejor y que no veamos a las personas inmigrantes como alguien diferente, ¿no? Como alguien criminal, pero sino como uno más de nuestra sociedad. Tenemos una asociación que se llama Ndanka Ndanka, significa poco a poco, y le hemos creado gente senegalesa y euskalduna. Formamos interculturalidad, ¿no? Que yo creo que ese es principal, ¿no? Es el donde vaya en el mundo intenta aprender y enseñar tus valores también. Yo cuando llegué vivía en un pueblo pequeño de 3.000 habitantes en Etxebarria. Era un pueblo pequeño, todo el mundo conocíamos. Y de verdad que ahí he sentido como en casa. Yo de verdad que he tenido buena experiencia aquí en Euskal Herria, ¿no? Para mí Euskal Herria es todo, es donde he aprendido, es donde he crecido, donde he cumplido mis sueños, ¿no? De hacer una serie de cosas. Y es verdad que bueno, los primeros momentos fueron muy duros en Euskal Herria, pero ahora me siento como un euskaldun más. Y creo que pues, parte de la sociedad euskalduna es acogedora, gran parte de la sociedad euskalduna es acogedora y eso es una buena señal. Euskal Herria tenemos, como lo que decíamos antes, ¿no? El ongi etorri, ¿no? Y cuando aprendes euskera, hablando con gente de aquí, de verdad que realmente sientes como que estás en casa. Entonces yo lo que aconsejo a la gente que viene aquí, de verdad que aprenden euskera, porque estamos en Euskal Herria. Es que no cosa el uno, arratsalde on, zer moduz. Eso te abre muchas puertas, sí. Bai, gustatuko jaten. Gustatuko jaten egun baten bueltatzea. Beti nabil bueltaka hor, ba ez dakit, buelta on bion naizela, ba, hango zozer biotela, proiektu on bat, hango jendia laguntzeko edo zozer aportatzeko, Ze nahiz eta ez lurrak beti tiratzen dauela, tipo, han egoteko, ez? Euskal Herrian ongizate, osea, ongetorri hitza asko erabiltzen da, da Senegalen lemia, lehenengo lemia da teranga, da ongi izatea, osea, que Euskal Herrian kanpotik datorren jendeai oso ongi hartuta gauz, eta Senegalen be bai, osea, que horretan bai daukiela ikuspuntu berdina. Nosotros podemos enseñar a la sociedad vasca unas cosas y aprender también de, porque al final nosotros vivimos diferente. Yo aquí cuando vine lo que me chocó es como que todo el mundo vive como solo, ¿sabes? No hay esta, en Senegal lo que se dice la teranga senegalesa, que todo el mundo habla, todo el mundo solidariza con las cosas. Ahí las puertas son todos abiertas, ¿sabes? Y la familia es familia elástico, todos somos familia y realmente eso es verdad. Ahí pues van todo muy lento, ¿no? Y aquí pues también van todo muy presa, muy depresa. Entonces está bien que aprendemos mutuamente. Y aquí también que sepan que la vida también no es de correr. Tenemos que vivir un poquito más lasai. La vida hay que vivirla con tranquilidad. No es fácil, pero así es. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko Mondragón Universitatea, que gracias a ellos hemos realizado este vídeo. Y de verdad, pues, no sé cómo sentiste después de ver este vídeo, baina benetan nik oso emozionatuta nago. Pues así es la vida. Eta, pues, como ves antes, no, Ndanka ndanka, ba, significa poco a poco, mixkandanka, mixkandanka. Y bueno, los 15 años que llevamos con la asociación hemos podido hacer muchas cosas, ¿no? A Senegal, ayudando muchas cosas, el tema de la educación, la tema de sanidad y la cultura. Es verdad que no es fácil conseguir todo esto, es entre todos, ¿no? Como se llama la asociación Gente Euskalduna y Senegal, ¿no? A veces también, pues, está bien saber que la realidad es que están ahí. Bueno, las realidades son muy, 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 muy grandes porque son muchas, porque si escuchas a África, mucha gente piensa que África es pobre, pero no, es el contrario. Yo, Senegal, donde vivo, es que tenemos todo. Tenemos petróleo, tenemos gas, tenemos pesca, pero todavía no está en nuestra mano para poder explotarla. Está a la mano de los occidentales. Entonces, no es pobre. Esperamos que llegue un día, pues, que todo vamos a hacer como gente europeos, ¿no? Cuando quieren ir a África, solo cogen su maleta y su pasaporte y ya tienen la vida abierta. Pueden ir donde quieren en África. Pero a cambio que un africano cuando quiere venir a Europa, cuesta muchísimo, casi imposible. Casi imposible. Para eso, en general, mucha gente, a veces, los últimos estos años, la gente arriesga la vida y cogen cayucos para poder llegar a Europa. Porque es casi imposible. Te dan un visado para llegar a Europa. Y un europeo, cuando quiere ir a África, tiene vía libre, sin problemas, sin nada. Pues así es. Así es. Pero como han dicho los compañeros, compañeras, la inmigración no es una amenaza, ¿no? Venimos aquí para ayudar, para mejorar nuestra vida, para ayudar a la familia que dejamos atrás, padres, madres, hermanos, hermanas, familia. Como yo conté ahí, la familia es muy, muy, muy grande. Cada vez que ves un inmigrante aquí, está dando 100 personas o más para comer todos los días con el dinero que gana aquí. Que sea, por favor, cuando vemos los inmigrantes, que le ayudamos, que aprenden la idioma euskera, que aprenden la cultura, ¿no? Creo que es muy, muy importante esto. Yo puedo contar mi experiencia, cómo he vivido, porque yo en Europa solo he vivido en Euskal Herria. De Senegal he venido zuzen hemen Euskal Herria. Senegalete, Markina Etxeberri, gero Ondarru, eta gero ja Bergara. Ja Bergara ja noia 18 urte ja bizi zen gara. Baina lehenengo oso, bueno, nire esperientzia polita da eta lasaia da, porque yo desde Senegal he encontrado un contrato de trabajo directamente a Ondarroa para pescador. Y esa suerte todo el mundo no lo tiene. Pero al principio, yo decía que yo no quiero viajar, no quiero volver a ser inmigrante, porque he viajado a muchos países en África, he sufrido mucho, todo costaba. Y después cuando volví, digo, yo me voy a quedar en Senegal para toda la vida, es que ya no quiero salir fuera. Me ha venido un regalo del solo con un contrato de trabajo de pesca, tampoco quería venir, pero la familia, un presión de la familia porque no crecí, porque todo el mundo que van ahí están trabajando, están ayudando a su familia, porque no, entonces, con esa presión al final, he llegado y no lo he arrepentido, de verdad. Desde que llegué aquí en Euskal Herria, he sentido que estoy como en casa. He encontrado amigos, amigas, familiar. La verdad que siento un euskaldun más. Pero todo el mundo no tiene esa suerte, porque yo trabajo desde la asociación Danka Danka y sé, porque suelo estar con diferentes gentes y de verdad que me cuentan muchas cosas y me hace pensar. A veces olvido mi experiencia, pero pongo a su lugar, ¿no? Que vienen aquí, que no tienen trabajo, no saben la idioma, no pueden integrarse, quieren integrar, pero imposible, porque le rechazan a la calle, le dicen por qué no vuelves a tu país. Y al final es muy complicado, porque nosotros cuando volvimos al país, allí también, ya casi no somos de ahí, porque vivimos aquí un año y luego vamos un mes ahí, y casi ya somos de aquí. Somos de aquí. Entonces, espero el futuro, que sepamos somos todos personas, somos todos humanos, La única diferencia es estamos al otro lado del mar y esta, ¿no? Espero que pues, este video, pues, con un poco que le hemos subido, lo que hemos subido, pues puede hacer algo, un efecto, ¿no? Pero de toda forma, bueno, ndànk siempre va a agradecer la Euskal Herria, ¿no? Porque todo lo que hemos hecho en Senegal, gracias a Euskal Herria. Hemos construido escuelas, hemos construido centros culturales, estamos con la cooperativa de las mujeres, que hay 700 y pico mujeres que están de una cooperativa y siempre ndànk está haciendo diferentes cosas. Y incluso aquí en Hernani Universidad de Uruguay, ¿no? Tenemos con nosotros proyecto aquí por una máquina de reciclaje de plástico. Y bueno, poco a poco estamos mejorando las cosas. Igual, bueno, aprobetxatu dezakegu eta pixkat horri buruz hitz egin, pixkat ingenieritzakin lotzeko baita. Bai. Una cosa que nos cuesta bastante aquí, no? Asko, ez duguna errez ikusten da, ulertzea zein da Senegaleko egoera. Hau da, zelan, bueno, irudi batzuk ikusten direz fondo, baina ezer gitxi, eta ez dakigu, ba, bertako kaleak, bertako herriak, bertako ez dakit, baliabideak zeintzu direzan, ezta? Eta lehenengo aldiz gerturatu zinetenean gugana, horregatik izan zen, ezta? Badaukagu arazo bat zaborrarekin, tenéis un problemilla, ¿no? Pues con las basuras, esto, el otro. Y igual es un poco una posibilidad, ¿no? De contar un poco cómo gestionáis eso, qué problema teníais allí, por qué no se le da respuesta desde allí y cómo podemos ayudar desde aquí, ¿no? Ajá, gracias de esta pregunta. Bueno, yo vivo de un pueblo de 7.000 habitantes, es una isla, y la isla pues no hay industria, no hay carretera, no hay nada de eso. Es una isla, un pueblo de pescador. Y este pueblo, pues, todo el mundo dedican a trabajar en el mar, el pesca. Y ni industria, pues, ni nada, ¿no? Entonces la gente, pues, tampoco tenemos nada para recoger la basura ni nada de esto. O sea que juntamos todo y quemamos, ¿no? la basura, y muchas veces hace mal, ¿no? Contaminación y todo eso, ¿no? Y incluso hay gente también que coge la basura que le tiran en todos lados, ¿no? Nosotros a la asociación hemos puesto en marcha, pues, comprar sarguía, caballos y carros para recoger todas las mañanas la basura, pero tampoco tenemos dónde reciclarlo, porque es una isla, ¿no? Entonces ahí vemos que, pues, qué podemos hacer, ¿no? para mejorar un poquito las cosas, ¿no? Igual para tener cosas para el plástico, ¿no? Igual para triturar el plástico, o donde podemos aprovechar, ¿no? Esta plástico, ¿no? Entonces, se nos ha ocurrido la Universidad Mondragón con nosotros, contigo, Ángel, y este proyecto, pues, estamos deseando que llegue para que podamos mejorar un poquito el tema de plástico ahí en mi pueblo Senegal, Dionewar. Azkenengo urtetan hortan ibili gera, makina batzuk garatzen plastikoa birziklatzeko beraientzako, baldintza oso bereziak bete behar dituzte, hau izan behar direz makina oso sinpliak, ezin direz puskatu, ze, Mamaduk esan bezala, gauza konpontzeko aukera asko ez dauz, gainera kostaldean bizi direz, orduan, kresalakin eta ardoiltzeko arazoa dauzkagu, elektrizidade gehiegi ezin dute kontsumitu besta, orduan, holako gauza batzuk garatzen bagabiltza, goian ez dituzue ikusiko, behian dauzkagu gordeta horiek, eta egia da gu ere, dankan gabiltzala, ez da igual, espero ginen pixka bat azkarrago ibiltzea, baina, kostatzen ari zaigu, baina helduko gea. Eta de hecho, zuren eskaera hauetatik hasi zan harreman hauxe, ez da? Hau da, guk egiten ditugun proiektu asko ez ditugu guk asmatzen. Hau da, goian ikusi dituzuen gauza asko ez direz, hemen gauza artzalde batean, a ber ze bururatzen zaigu egin dezakegula edo, Askotan egiten duguna da jendeari entzun, jendean arazoak jaso, pentsau, ze soluzioak askotan ez direz momentu batian etortzen, baizik eta bueno, denboratxo bat behar dute, bueltak eman behar dizkiozu eta hauxe. Eta gero holan sortzen direz, ba, goian ikusi zuen proiektu asko, eta holan sortzen direz, inguruko enpresa askok garatzen dituzten produktuak baita. Bai, desiatzen gare, bai. Cosas pequeñas luego hace grande, ¿no? Eso es. O sea, que hace que sea un pequeño, una máquina pequeña, pero algo puede cambiar y con esto podemos ver otra cosa adelante, ¿no? Vale, eta bukatzen juteko komentariotxo bat egingo dizuet. Bueno, nik sartuko dut, baina zuk komentatuko zu gehiago Mamadou. Bideoan pertsona bat agertu da, Mbaye, eta ikusi duzuen moduan bera erizaina zan, eta aipatu du, ezta, ba, gradu bat ikasi dula, bera, handikan etortzen, hona etorri da, hizkuntza jakin gabe, eta lortu du gradu bat ateratzea, eta ikasketak atera ditu. Konta pixka bere istorioa nahi baldin baduzu, zuk gertuagotikan ezagutzen duzula. Bai, mucha gente en general pues vienen muy preparados, ¿no? Con sus títulos, su profesión y todo esto, pero luego hay mucho problema porque si no le homologan y luego pues tiene que costar mucho para, ¿no? Para todo a la vez, ¿no? Imagínate llegar, no sabes la idioma, no puedes comunicar con la gente, solamente esto cuesta mucho y necesita mucho, mucho tiempo, ¿no? Y muchas veces llegas aquí y tienes un objetivo, ¿no? El objetivo principal es ayudar a tu familia, ¿no? Pero luego, pues, si te dicen, pues, no puedes trabajar tu profesión porque no está con el título o no te homologan tu título, muchas veces, pues, eso suele complicar muchas cosas, ¿no? El caso de Mbaye, ya hemos oído, ¿no? Su experiencia, ¿no? La primera vez que ha entendido una señora que no quería que le toque porque era negro y pues, y son cosas, bah, muy, muy duro, pero bueno, son cosas que pasan y esperamos que no vaya más, no vaya más adelante esas cosas. Pero bueno, vemos que la cosa está mejorando poco a poco, bai. Hori, bai. Sobre todo las ganas que le ha echado en Valle, no? Hau da, hona etortzen da, ez zekien hizkuntza, ez zekon nork ordaindu ikasketak, hemen zaudeten guztiok, eta ni bere garaian baita, danok geneukan norbait ikasketak ordainduko zizkigunak, berak ez zeukan, lortu zun, EHU sartzea, konkretuki, han, gradua ikasi zun, hizkuntza jakin gabe, bueno, laguntza batzuk eduki zituen, egia da, baina bere kabuz atera du guztia, eta orain lanean dago, ezta? Askotan, zuetariko asko, eta ni neu baita, kejatu egiten gera, jo, nekauta nau, ez dut ikasi nahi, ke pereza, ni nahi hobeto oporretan bizi, ez dut hau eta bestia. Bueno, pentsa pertsona batzuk zenbat lan egiten duten, Claro, danak. bakarrik ikasteko aukera eukin dezaten. Ba, orduan, bai eskatuko genizueke, ba, halako kasuak ezagututa, ba, pixka balioan jartzean zuek daukazuen aukera hauxe, ezta, ba, ikastekoa, ez dakit unibertsitatera joango zareten edo ez zareten joango, ez dakit gradu bat edo bestia hartuko duzuen, baina behintzat aukera hori eukitzea bakarrikan, erabakitzeko aukera eukitzea, ba, baloratu ezazue, ze pertsona askok ez dute eukin. Pertsona askok etxea utzi behar izan dute, nola hala, ba, beraien familiak, hemendikan milaka kilometrotara dauden familiak mantentzeko. Eta zuek, ba, presio hori ez daukazu, edo guk presio hori ez daukagu, eta hori, ba, baloratzeko zeo zer da. Claro, igual muchas veces, pues, venir aquí de joven, pues no es lo mismo, ¿no? Venir con 30 urte, ez? Igual gazteakin ja daukazu aukera gauza desberdina ikasten, ez? Baina nik nire kasu, ba, 30 urteekin etorri naiz hemen Europara, eta Imaginau, ez? Gero ikasten hizkuntzak, lanak eta hori, y ez incluso ez da hizkuntza bakarrik, osea, que bi hizkuntza batera. Ni Senegal han dauko 14 hizkuntza desberdinak. Eta 14 hizkuntza hori, ba, nik 7 gutxi bera badakit. Nire amaren hizkuntza, gero frantses, gero wolof, halpular, eta gero hemen euskera eta erdara ikasten, imaginau ze gogorra da, ez? Gainera, hemen ikasi behar izan duzu bi gauza, euskera eta ondarrutarra. Ez dala gauza bera, exactamente. Hori da. Eta nire kasu, ni kalian ikasi nau bisak, euskerak eta erdara, ba, ez naiz jun ikastola, ez naiz jun euskaltegian, ba, kalian nago jarraitu ikasten euskerak eta erdara, bai. Oso ondo, bueno, ba, honarte kontatu beharrekuak, oraintxe nahi baldin baduzue, irtetzeakoan nahi baduzue, Mamadurekin hitz egin, ba, bera hemendikan ibiliko da, eta kontako dizue pixka bat bere gauzak, nahi baldin baduzue. Bestela, gaurko egunian geratzen zaiguna. Zuetariko batzuei eskaeratxo bat. Batzuk sartu aurretikan, hemen kanpoan zegoen urna batean, bozkatu dozue jadanikan zein izan dan gehien gustatu zaizuen proiektua. Beste batzuk ostera ez. Ez duzuenok bozkatu, mesedez, irtetzeakoan papertxo batzuk ikungo dituzue, bete aber zein dan gehien gustatu zaizuena, eta bueno, gero jakin horrek saritxo bat eukingo dula. Bueno, igual dauka galdera bat o lako Ah, bueno, hori gauzak, izan daiteke. nahi zuena. Norbaitek galdetzeko zerbait baldin badauka. Normalean lotsatiak izaten dira. Bota, eh? Errezagoa izaten da, galderak baldin badituzte ere, gero banan-banan, hemen Bai. danon artean eitea baino. Eta hortaz gain, gure aldetikan, gaurko eguna, hola halako ekintzak gidatutan, bukatutzat ematen dugu. Nahi baldin badozue gora itzuli eta ikusi ez dituzuen beste proiektuekin pixka saltseatu ikusi eta hori guztia, zeuen esku, bale? Eta hori izan da, bueno, eskerrik asko. Mila esker Mamaduri baita, gaur etortzearren, Bai, eskerrik eta ondo bukatu kurtsoa, jente. Egun on, hemen gaude beste urte batez PBL Day egunean, eta orain ikasle batzuen proiektuak ezagutuko ditugu. Bueno, pixkanaka, pixka bat, azaltzeko, zertan datza zuen proiektuak? Bueno, guk in deu mountain board bat, azkenean da modalidade bat gu pertsonalki ez genula ezautzen, eta da kirol bat, ba, bueno, azkenean gu, bueno, ezagunena da skateboarda eta hola, dala kirol sinple hauak, eta mountain boarda da modalitate bat, ahalbidetze izuna, ba, mendian, hondarretan, eta, bueno, baita, lurrian ere bai, erabiltzea. Orduan, bueno, in deu mountain board bat daola konposite ezinda, eta horrez gain, ba, bueno, erditikan doblatzea dala gure helburutako bat, eta hori ere bai beretzako, ejiak diseinatu ditugu. Oso ondo. Proiektu hau garatzeko prozesuan zehar zein zailtasunekin egin duzue topo? Bueno, gure zailtasun handiena izan da diseinua. Azkenian nahi genuen izatea diseinu bat, ba, pixkat, merkatutikan diferentziatze ziguna. Eta, bueno, ere bai nola nahi genuen izatea pixkat amateur, perfil batentzat, biderauta, ba, bueno, diseinuakin aurki du zailtasun handiena, batez ere doblatzeko, parte hortan, bastante buruko min eman digula, baina bueno. Eta hasieran aurreikusitako helburuak lortzea bete duzue? Bai, azkenean gu nahi genuen, bueno, ja berriz izango dut, baina hori, nahi genuen, doblatzea azkenean izateko zoze, erresa transportatzeko, ikusi deulako, ba, bueno, merkatuan dauen beste mountain board batzuk, oso handiak diala eta ez dakaela erraztasun hori, ba, leku batetik bestera eramateko, eta nahi genuen bai pixka zentrau, jasangarritasunean. Orduan, zentrau gare bai material, birziklagarriak erabiltzen, adibidez, aluminioa, eta baita ba, tablan estrukturantzat, jasangarriak dian, konpositiak, linozkoa eta bidriozkoa, eta ba, hoixe, lortu dugu, guk uste dugu. Oso ondo. Eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete, bai profesionalki baita pertsonalki ere? Ba, bueno, profesionalki nik uste dut, nahiko ikasi deula. Eramango genuen nik uste dut batez ere, erabili ditugula material batzuk, ba, gure egunerokoan guretzat behintzat ez ziala hain ezagunak, adibidez, konpositiak asko ikasi dugu horien inguruan, da ikusi dugu oso material, innovadoriak diala, eta oso propietate egokiak dazkala, orduan nei pertsonalki eta nik uste dut nire taldekideei bai asko gustatu zaigula horietaz, ezautzia. Eta, bueno, fabrikazio prozesu aldetik bai, indeu fundizio bat Arrasaten, eta, bueno, da nik uste dut, azkenean errealitatean ikusi deu nola dan fundizio bat, eta nik uste dut hortikan asko ikasi deula. Baita talde lanian lan egiten, gaina, bueno, hiruko talde bat izan gea, nahiko txikia, ordu, ba, bueno, oso ondo in deu lana gure artean, eta ikusi deu, ba, talde lanakin, ba, hobeto. Oso ondo, eskerrik asko. Bale, zuei. Bueno, azaldu pixka bat zuen proiektuaren nondik norakoak. Bueno, ba, gure proiektua Segit da, eta bueno, da azken finean zeinu hizkuntza itzultzen dauen eskularru bat. Ba, bueno, neurtzen dau sentsore batzuen bitartez atzamarraren posizioak eta zenbat tolestuta dauan, eta horren arabera, ba, bueno, dakogun hiztegi batekin itzulpena egiten dau, ba, hitzekin alderatuta. Oso ondo. Eta proiektu hau garatzeko prozesuan zehar, zein zailtasunekin egin dezue topo? Ba, bueno, lehenengo esan daikeu eukieun arazoa izan dela, ba, sentsoren balioa ez zala egokia, ez? Sentsore bakoitzak balio desberdin bat ematen zuen, da horregatik egin dugu beste programa bat, ba, kalibratzeko eta ondo funtzionatzeko, ez? Eta hemen ikusi daikezue nola orain kalibrau gabe gaizki funtzionatzen duen, eta ba, ematen baldin badiegu botoi batei lehenengo irekita eskue, eta gero itxita, ba, hola lortzeu kalibratzea, eta orain ja, ba, balore egokikin, ba, ondo funtzionatzen. Bueno, orain programa, ba, moztuta gehituta, baina hola ondo funtziona beharko zuen. Eta hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Bai, bueno, hasierako helburuak ziren, ba, eskua ikusita, ba, modelo 3D Blenderrekin, ba, kargatzea eta lortzea, eta gero, ba, eskuaren prototipoa sentsorekin ta holan garatzea. Ta gero dau atzeko parte batzuk gehiago, proiektuarekin eta horiek ere, ba, lortu egin genuen. Eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete profesionalki eta pertsonalki? Ba, holako arazo baten aurren jarri eta talde lanen hasiera baten nola egin jakin gabe aurrea eman beharra izate honek, ba, pentsatzen dugu lan munduei begira nahiko benetako ekarpen bat o esperientzi bat ekarri digula. Azken finen gero antzeko zeozer izango da eta. Oso ondo, eskerrik asko. Explícanos un poco el proyecto. Vale, pues bueno, como se puede ver aquí, tenemos dos cintas transportadoras en la que lo que vamos a conseguir es, según el tamaño que tengan las piezas, van a ir hacia un lado o hacia otro. Con esto que conseguimos que, por ejemplo, en la industria, en vez de realizar la clasificación manualmente, pues vamos a poder realizarla automáticamente. Como se puede ver aquí, tenemos ahora mismo el sistema está parado y nos lo está marcando esta pantalla que tenemos, y si le volvemos a dar al pulsador, se va la luz roja que nos indica que está en emergencia o parado y nos marca que está esperando pieza. Es decir, que en el momento que detecte este sensor una pieza, la cinta iniciará ya la clasificación. En este caso la pieza es baja, entonces irá hacia la derecha. Y aquí en esta posición es alta, entonces la pieza irá hacia la izquierda. Como se puede ver ahora, la cinta de clasificación de altas y bajas se ha parado, pero la primera no. Y a los 20 segundos lo hemos hecho para que a los 20 segundos de que no detecte ninguna pieza se pare, ya que los picos de consumo de los motores en el inicio es mayor. Vale, ¿y qué problemas habéis tenido al realizar este proyecto? Uno de los principales problemas que tuvimos es a la hora de usar fotorresistores. Cada componente tiene su porcentaje de error, así que estos detectan la luz y cada uno tiene su umbral para poder realizar el proyecto de una manera correcta. Vale. ¿Y habéis cumplido todos los objetivos que teníais al realizar este proyecto? Sí, nuestro objetivo principal está ahí en el póster, que era diseñar, fabricar y validar una maqueta funcional de un sistema automatizado capaz de clasificar piezas por su altura. Luego dentro de eso teníamos algún objetivo secundario, que era en la pantalla que aparezcan todos los datos, poder conseguir una buena conexión entre cintas, así que yo pienso que sí hemos conseguido todos los objetivos. ¿Y qué creéis que os ha aportado personalmente y profesionalmente hacer este proyecto? Nos ha aportado el saber trabajar en equipo, el saber lo que es el sacrificio y el compromiso, y luego que cuando algo no se consigue a la primera, seguir intentándolo. Perfecto, eskerrik asko. Bueno, azaldu pixka bat zuen proiektuaren nondik norakoak. Ba, kaixo, gu diseinoko hirugarren mailakoak gara eta egin dugu ECN proiektue eta hasi ginen praktikamente zerotikan. Eduki behar genituen kontutan gaur egungo trendak, ze dabilen gaur egun saltzan gizartian, eta erabaki genuen umien bidea hartzia, ze beti dago hor zeoze itxeko. Eta ikusi genuen jolastokitik bueltan datozenien oso alterauta etortzen diala, gehien bat 3-6 urteko umietan. Eta analisi fasean sartu ginen pedagogoenkin berbaitzen, gurasoegaz eta irakasliegaz, eta murriztu genuen edade tarte hori 3-4 umiendako. Eta garatu genituen hainbat propuesta, eta azkenien erabaki dugu objektu sentsorial bat itxia. Hau erabiliko zan lehenengo klase 5-10 minututan, eta azkenien ikusten dozuenez die material diferentiak, hau silikonakoa izango zan, testurakin, umiak ikutzeko eta eskuekin. Hau transparente izango zan, PET plastiko moduko bat, eta beko hau egurra, tekstura diferentiak eukitzeko. Eta barruan ditu bi likido, gliserina eta olio minerala. Eta barruan ditu forma sinpleko objektu batzuk, umiek identifikatzeko erraz gaur egunerokoan ikusten dabien proiektuak. Eta hau funtzionako zaben holan mobitzen, eta diseinau genuenien kontuan eduki genitxun, alde batetikan Montessori teknologia eta objektu sinpleak, kolore sinpleak eta kontuan hartzeko, eta bestetik be umien eskuen neurrixak, ze azkenien 3-4 urteko ume batek ez dauko gu bezalako esku bat, eta haiek erabiltzeko egokixa izateko. Eta proiektu hau garatzeko prozesuan zehar, zein zailtasunekin egin duzue topo? Bueno, lehenengo berez jarri ziguten gai librea. Ta orduan, hasi ginen proiektua garatzen, eta ez genekin nondikan jo, eta igual hoi izan da hasiera batetikan zailena. Baina, bueno, behin analizatu genuenean, gaur egungo panorama aktuala, ikusi genuen, hoi, Alaznek esan duen bezala, umian sektorian zeola merkatuko oportunitate bat, eta hortikan jo genuen, eta ez zen erresa izan, ze azkenean, investigatu behar izan du genuen, metodologia desberdinak, eta batez ez zentratu ginen Montessori metodologian, eta pixkat izan zen sektore berri bat, zerotikan aztertu behar izatea, eta horretako problema batei aurre egitea, jakintza, pixkat nuloakin. Eta, bueno, orduan, proiektu hau garatzen, ikasi dugu, beste metodologia batzutan, zentratzen eta ikasten, eta, orduan, atea dugu hau, eta, bueno, beste problema batzuk eduki ditugunak izan du dira, hermetikoki itxita egon behar zula, ze azkenean umeak ezin du manipulatu eta haustikoan, ezin du arriskuikan eduki, eta baita materialak, dia, uso alimentariokoak, ze azkenean ez da ere ezin du izan toksikoa, eta hoi dena kontuan eukitzea, izan da pixkat, erronka handina. Ta, bueno, azkenean iritsi gea honta, hainbat prototipo eta, bueno, prototipo volumetriko bat egin genuen baita, ikusteko, medida errealak, baina, bueno, behin hau inta, ez zen batez zaila izan hau garatzea, eta, baina, hala ere erronka izan zen, ze azkenean egin behar genuen, material ez original batzuekin prototipo bat, eta nahiko erronka izan zen, hau transparentea lortzea, tekstura eta itxura erreal eta funtzional bat ematea, baina, lortu genuen eta listo. Eta hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Bai, nik uste nahiko ondo bete dula. Bakarrik hori, esan dauen bezala, nahi genuen, birziklatzeko errezagoa egitea diseinua, baina azkenian segurtasuna eta birziklagarritasun artean, segurtasuna da importantiena eta batez ere, umiekin lanian gabitzenean. Eta, bueno, bai, egin genuen gainera egin genuen, entrevista bat pedagogo batekin, justo proiektu hau erdi garatuta, genuenean, eta nahiko ondo bideratuta zegoela, atera ginen, ondorio bezala. Orduan, bai, nire ustez baietz lortu dugula proiektu ona, bai. Oso ondo, eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete pertsonalki eta profesionalki? Azkenian orain arte ez dugu izan proiekturik, zerotik egin behar, genuena. Orduan, atera dugu, ikastia bide hau nola aproximatu bide honetara, ez? Arazo bat aurkitzera, Eta azkenian bizitzan edo diseinadore moduan, ba hori da zure lana, aurkitzea arazo hori eta arazo hori akatatzea eta horretarako balio digu, bai. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Egun on, bueno, aurkeztu pixkat zure burua eta gaurko egunan ingurun hitzen pixka bat. Kaixo egun on, bueno, ba, nire izena Maite Anaia Rodriguez da eta orientazioko koordinazioa eramaten dut. Gaurko egunean, bueno, PBL eguna, PBL Day eguna ospatzen dugu eta bueno, ba, pixkat gure metodologiari aitortza emateko, ez? Project Based Learning, proiektutan oinarritutako metodologiari. eta gaurkoan, bueno, ba, kanpoko ikastetxeetatik, ba, Axular, Goierri Eskola eta Oteizako ikastetxeetatik etorri jaku, ba, 160 ikasle inguru batxilergotik. Eta zein abantaila ikusten dizkiozue gaur bezalako ekintzei? Bueno, ba, guretzako ekintza, uneko ekintza, ez, berezia da, batez be, alde batetik itzen dugulako, ba, bueno, gure barruko ingeniaritzako ikasliei aitortza eman, beraiek egin dituzten eta beraiek garatu dituzten proiektu horrei, ez, orduan nolabait beraiek itzen dauena da, beraien proiektu horrek aurkeztu eta horrei aitortza ematen dotzo, ba, lehiaketa baten bitartez. Baina beste alde batetik oso interesgarria iruditzen jaku kanpoko ikastetxeentzako orientazio gisa, ez? Azken finean beraiek orain dabitz aukeratzen zer dan beraien etorkizunean ikastea gureko daukien hori, eta askontzako ingeniaritzak ba, irteera bati, ez? Edo bide posible bada. Beraz, hor barruan, ez? Pixkat, ba, nondik jo, gertutik ezagutu proiektuak gaztiekin egon batez be, eta eurei galderak egiteko uste dugu oso aukera politxa dala. Oso ondo, eta zein espektatibarekin zatozte gaurko egunera? Bueno, ba, gaurko egunean garrantzitsuena da, bueno, bertan parte hartzen dauen ikasle guztiak ondo pasatzea, disfrutatzea, ikastetxeei dagokionez, ba, bueno, ba, orientazio gisa, ez, gauza berriak deskubritu ikasi eta gure ikasliak, bueno, ba, lehiaketa horretan ondo pasatu eta baita, ba, bueno, deskubritu, ez, igual beste ingeniaritzatan zer egiten dabien, da eskaintzen ditugun hitzaldietan be, ba, pixkat gozatu. Oso ondo, eskerrik asko. Oso ondo, mila esker. Egun on, bueno, aurkeztu pixka bat zein zuen. Kaixo, egun on. Bueno, nere izena Aintza Aurrestarazu da, eta gu Goierri Eskolatik gatoz Goierri Eskola. Bueno, orain esan diate gazteleraz egiteko. Bera, bueno, ya tenemos todo listo, todo preparado. En castellano, pues como hoy me cuesta igual un poco más. Nada, ya están listos nuestros compañeros de Tanka en Tanka, así que os doy la palabra. Eskerrik asko. Bueno, kaixo talde, eguerdi on. Como os ha dicho Markel, esta chanda la vamos a hacer en castellano y queremos hablaros de alguna cosilla que a menudo cuando estáis haciendo los proyectos, cuando hacéis los PBLs y tal, no os dais cuenta. Algunas personas sí, esperemos, o lo solemos intentar, pero bueno, a veces igual es algo en lo que no nos fijamos tanto, y es el por qué hacemos los proyectos de ingeniería, ¿no? Sé que muchos de vosotros habéis hecho, pues, proyectos relacionados con coches. Si no los habéis hecho vosotros, los habéis visto que otros grupos los han estado haciendo, o habéis hecho cosas para pasarlo bien, ¿vale? O, bueno, todo tipo de pasarlo bien. Creo que habéis tenido música por ahí arriba, sobre todo los de electrónica, que han puesto música a tope todo el rato. Habéis hecho proyectos, o la ingeniería hace proyectos relacionados con cosas como viajar, como irse de vacaciones. Pero de vez en cuando también hacemos bastantes proyectos, o intentamos hacer proyectos pensando en los demás. Es decir, no solo pensando en pasarlo bien o en ganar dinero o en cosas por el estilo, sino pensando en qué necesidades tiene la gente, qué necesidades tiene la sociedad a nuestro alrededor, ¿vale? Y ahí es donde encaja, pues, nuestro protagonista de hoy, Mamadou. Mamadou viene de una asociación que se llama Duncan Duncan, que a mí también me suele costar pronunciar de vez en cuando, ¿vale? Y nos pusimos en contacto hace unos cuantos años porque ellos se acercaron con una problemática muy concreta que tenían en su lugar de origen, del cual hablaremos ahora pronto. De hecho, aquí tenéis una Lanbide heziketa eta batxilergoa eskaintzen duen eskola bat da, eta baita ere Mondragon Unibertsitateko ingeniaritza mekanikoa ere bai eskaintzen du, eta hortik etorri gara gaur. Oso ondo, eta zein abantaila ikusten dizkiozue gaurko bezalako? Ba, iruditzen zaigu oso aberasgarria izan daikela, batez ere gu batxilergoko ikasleekin etorri ganez, ba, pixka beraiek orientatzeko. Asko adin hauetan nahiko galduta egoten die, ikasketa edo lan mundua bei da, eta beraiek orientatzeko edo ikusteko ze gustatzen zaien, ze ez zaien gustatzen, oso baliagarria iruditzen zaigu. Eta zein espektatibekin zatozte gaurko egunean? Ba, nahiko espektatiba altukin gatoz eta nahiko gogotsu, ze aurreko urten ere hemen izan ginen eta asko gustatu zitzaien ikasleei PBL-ko ekintza hau, eta iruditzen zaigu nahiko ondo antolatuta daula, stand bakoitza oso ikusgarria dela eta ahalbidetzen dola, esan bezala ikusten ikasle bakoitzak ze egiten duen eta ze eskaintzen dan hemen. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuei. Egun on, hemen gaude beste urte batez PBL Day egunean, eta orain ikasle batzuen proiektuak ezagutuko ditugu. Bueno, pixka bat azaltzeko, zertan datza zuen proiektuak? Bueno, guk in deu mountain board bat, azkenean da modalidade bat guk pertsonalki ez genula ezautzen, eta da kirol bat, ba, bueno, azkenean guk, bueno, ezagunena da skateboarda eta hola, dala kirol sinple hauak, eta mountain boarda da modalitate bat, ahalbidetze izuna, ba, mendian, hondarretan, eta, bueno, baita, lurrian ere bai, erabiltzea. Orduan, bueno, in deu mountain board bat daola konposite ezinda, eta horrez gain, ba, bueno, erditikan doblatzea dala gure helburutako bat, eta hori ere bai beretzako, ejiak diseinatu ditugu. Oso ondo. Proiektu hau garatzeko prozesuan zehar zein zailtasunekin egin duzue topo? Bueno, gure zailtasun handiena izan da diseinua. Azkenian nahi genuen izatea diseinu bat, ba, pixkat, merkatutikan diferentziatze ziguna. Eta, bueno, ere bai nola nahi genuen izatea pixkat amateur, perfil batentzat, biderauta, ba, bueno, diseinuakin aurki dugu zailtasun handiena, batez ere doblatzeko, parte hortan, bastante buruko min eman digula, baina bueno. Eta hasieran aurreikusitako helburuak lortzea bete duzue? Bai, azkenean gu nahi genuen, bueno, ja berriz esango dut, baina hori, nahi genuen, doblatzea azkenean izateko zoze, erresa transportatzeko, ikusi deulako, ba, bueno, merkatuan dauen beste mountain board batzuk, oso handiak diala eta ez dakaela erraztasun hori, ba, leku batetik bestera eramateko, eta nahi genuen ere bai pixka zentrau, jasangarritasunian. Orduan, zentrau gara bai material, birziklagarriak erabiltzen, adibidez, aluminioa, eta baita, ba, tablan estrukturantzat, jasangarriak dian, konpositiak, linozkoa eta bidriozkoa, eta, ba, hoixe, lortu dugu, guk uste dugu. Oso ondo. Eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete, bai profesionalki baita pertsonalki ere? Ba, bueno, profesionalki nik uste dut, nahiko ikasi deula. Eramango genuen nik uste dut batez ere, erabili ditugula material batzuk, ba, gure egunerokoan guretzat behintzat ez ziala hain ezagunak, adibidez, konpositiak asko ikasi dugu horien inguruan, da ikusi dugu oso material, innovadoriak diala, eta oso propietate egokiak dazkala, orduan nei pertsonalki eta nik uste nire taldekideei bai asko gustatu zaigula horietaz, ezautzia. Eta, bueno, fabrikazio prozesu aldetik ere bai, in deu fundizio bat, Arrasaten, eta, bueno, da nik uste dut, azkenean errealitatean ikusi dugu nola dan fundizio bat, eta nik uste dut hortikan asko ikasi deula. Baita talde lanian lan egiten, gaina, bueno, hiruko talde bat izan gea, nahiko txikia, ordu, ba, bueno, oso ondo egin deu lana gure artean, eta ikusi deu, ba, talde lanakin, ba, hobeto. Oso ondo, eskerrik asko. Bale, zuei. Bueno, azaldu pixka bat zuen proiektuaren nondik norakoak. Bueno, ba, gure proiektua Seiit da, eta bueno, da azken finean, zeinu hizkuntza itzultzen dauen eskularru bat. Ba, bueno, neurtzen dau sentsore batzuen bitartez atzamarraren posizioak eta zenbat tolestuta dauan, eta horren arabera, ba, bueno, daukagun hiztegi batekin, itzulpena egiten dau, ba, hitzekin, alderatuta. Oso ondo. Eta proiektu hau garatzeko prozesuan zehar, zein zailtasunekin egin duzue topo? Ba, bueno, lehenengo esan daikeu eukieun arazoa izan dela, ba, sentsoren balioa ez zala egokia ez. Sentsore bakoitzak balio desberdin bat ematen zuen, da horregatik egin dugu beste programa bat, ba, kalibratzeko eta ondo funtzionatzeko ez. Eta hemen ikusi daikezue nola orain kalibrau gabe gaizki funtzionatzen duen, eta ba, ematen baldin badiegu botoi batei lehenengo irekita eskue, eta gero itxita, ba, hola lortzeu kalibratzea, eta orain ja, ba, balore egokikin, ba, ondo funtzionatzen. Bueno, orain programa, ba, moztuta gehituа, baina hola ondo funtziona beharko zuen. Eta hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Bai, bueno, hasierako helburuak ziren, ba, eskua ikusita, ba, modelo 3D Blenderrekin, ba, kargatzea eta lortzea, eta gero, ba, eskuaren prototipoa sentsorekin ta holan garatzea. Ta gero dau atzeko parte batzuk gehiago, proiektuarekin eta horiek ere, ba, lortu egin genuen. Eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete profesionalki eta pertsonalki? Ba, holako arazo baten aurren jarri eta talde lanen hasiera baten nola egin jakin gabe aurrea eman beharra izate honek, ba, pentsatzen dugu lan munduei behi da nahiko benetako ekarpen bat o esperientzi bat ekarri digula. Azken finen gero antzeko zeozer izango da eta. Oso ondo, eskerrik asko. Explícanos un poco el proyecto. Vale, pues bueno, como se puede ver aquí, tenemos dos cintas transportadoras en la que lo que vamos a conseguir es, según el tamaño que tengan las piezas, van a ir hacia un lado o hacia otro. Con esto que conseguimos que, por ejemplo, en la industria, en vez de realizar la clasificación manualmente, pues vamos a poder realizarla automáticamente. Como se puede ver aquí, tenemos ahora mismo el sistema está parado y nos lo está marcando esta pantalla que tenemos, y si le volvemos a dar al pulsador, se va la luz roja que nos indica que está en emergencia o parado y nos marca que está esperando pieza. Es decir, que en el momento que detecte este sensor una pieza, la cinta iniciará ya la clasificación. En este caso la pieza es baja, entonces irá hacia la derecha. Y aquí en esta posición es alta, entonces la pieza irá hacia la izquierda. Como se puede ver ahora, la cinta de clasificación de altas y bajas se ha parado, pero la primera no. Y a los 20 segundos lo hemos hecho para que a los 20 segundos de que no detecte ninguna pieza se pare, ya que los picos de consumo de los motores en el inicio es mayor. Vale, ¿y qué problemas habéis tenido al realizar este proyecto? Uno de los principales problemas que tuvimos es a la hora de usar fotorresistores. Cada componente tiene su porcentaje de error, así que estos detectan la luz y cada uno tiene su umbral para poder realizar el proyecto de una manera correcta. Vale. ¿Y habéis cumplido todos los objetivos que teníais al realizar este proyecto? Sí, nuestro objetivo principal está ahí en el póster, que era diseñar, fabricar y validar una maqueta funcional de un sistema automatizado capaz de clasificar piezas por su altura. Luego dentro de eso teníamos algún objetivo secundario, que era en la pantalla que aparezcan todos los datos, poder conseguir una buena conexión entre cintas, así que yo pienso que sí hemos conseguido todos los objetivos. ¿Y qué creéis que os ha aportado personalmente y profesionalmente hacer este proyecto? Nos ha aportado el saber trabajar en equipo, el saber lo que es el sacrificio y el compromiso, y luego que cuando algo no se consigue la primera, seguir intentándolo. Perfecto, eskerrik asko. Azaldu pixka bat zuen proiektuaren nondik norakoak. Kaixo, gu diseinoko hirugarren mailakoak gara eta egin dugu EGCN proiektue, eta hasi ginen praktikamente zerotikan, eduki behar genitxun kontutan, gaur egungo trendak, ze dabilen, gaur egun saltzan, gizartian, eta erabaki genuen umien, bidea hartzia, ze beti dago hor zeoze itxeko. Eta ikusi genuen, jolastokitik bueltan datozenien, oso alterauta etortzen diala, gehien bat 3-6 urteko umietan. Eta analisi fasean sartu ginen, pedagogoekin berbaitzen, gurasoegaz da irakasliegaz, eta murriztu genuen edade tarte hori 3-4 umiendako. Eta garatu genituen hainbat, propuesta, eta azkenien erabaki dugu, objektu sentsorial bat itxia. Hau erabiliko zan, lehenengo klase 5-10 minututan, eta azkenien ikusten dozuenez die, material diferentiak, hau silikonakoa izango zan, testurakin, umiak ikutzeko eta eskuekin. Hau transparente izango zan, pet plastiko moduko bat, eta beko hau egurra, tekstura diferentiak eukitzeko. Eta barruan ditu bi likido, gliserina eta olio minerala. Eta barruan ditu, forma sinpleko objektu batzuk, umiek, identifikatzeko, erraz, gaur, egunerokoan ikusten dabien proiektuak. Eta hau, funtzionauko saben nolan, mobitzen, eta diseinau genunien kontuan eduki genitxun, alde batetikan Montessori, teknologia eta, objektu sinpleak, kolore sinpleak eta kontuan hartzeko, eta bestetik be, umien eskuen neurrixak, ze azkenien, 3-4 urteko ume batek ez dauko gu bezalako esku bat, eta haiek erabiltzeko, egokixa izateko. Eta proiektu hau garatzeko prozesuan zehar, zein zailtasunekin egin duzue topo? Lehenengo, Berez jarri ziguten gai librea, eta orduan hasi ginen proiektua garatzen, eta ez genekin nondikan jo, eta igual hoi izan da hasiera batetikan zailena, baina bueno, behin analizatu genunean gaur egungo panorama aktuala, ikusi genuen, hoi, Alaznek esan duen bezala, umian sektorian zeola merkatuko oportunitate bat, eta hortikan jo genuen, eta ez zen erresa izan, ze azkenean investigatu behar izan du genuen metodologia desberdinak, eta batez ez zentratu ginen Montessori metodologian, eta pixkat izan zen sektore berri bat, zerotikan aztertu behar izatea, eta horretako problema batei aurre egitea, jakintza pixkat nuloakin. Eta bueno, orduan, proiektu hau garatzen, ikasi dugu beste metodologia batzutan, zentratzen eta ikasten, eta orduan, atea dugu hau, eta bueno, beste problema batzuk eduki ditugunak izan du dira, hermetikoki itxita egon behar zuela, ze azkenean umeak ezin du manipulatu eta haustikoan, ezin du arriskuikan eduki, eta baita materialak dia uso alimentariokoak, ze azkenean ez da ere ezin du izan toksikoa, eta hoi dena kontuan eukitzea, izan da pixkat, erronka handina. Ta, bueno, azkenean iritsi gea honta, hainbat prototipo eta, bueno, prototipo volumetriko bat egin genuen baita, ikusteko medida errealak, baina, bueno, behin hau inta, ez zen batez zaila izan hau garatzea, eta baina hala ere erronka izan zen, ze azkenean egin behar genuen material ez original batzuekin prototipo bat, eta nahiko erronka izan zen, hau transparentea lortzea, tekstura eta itxura erreal eta funtzional bat ematea, baina lortu genuen eta listo. Eta hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Bai, nik uste nahiko ondo bete dula. Bakarrik hori, esan dauen bezala, nahi genuen birziklatzeko erresagoa egitea diseinua, baina azkenian segurtasuna eta birziklagarritasuna artean, segurtasuna da importantiena eta batez ere, umiekin lanian gabitzenean. Eta, bueno, bai, egin genuen gainera egin genuen entrevista bat pedagogo batekin, justo proiektu hau erdi garatuta genuenean, eta nahiko ondo bideratuta zegoela, atera ginen, ondorio bezala. Orduan, bai, nire ustez baietz lortu dugula proiektu ona, bai. Oso ondo, eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete pertsonalki eta profesionalki? Azkenian orain arte ez dugu izan proiekturik zerotik egin behar genuena. Orduan, atera dugu, ikastia bide hau nola aproximatu bide honetara, ez? Arazo bat aurkitzera, eta azkenian, bizitzan edo diseinadore moduan, hori da zure lana, aurkitzea arazo hori eta arazo hori akatatzea eta horretarako balio digu, bai. Oso ondo, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Egun on, aurkeztu pixkat zure burua eta gaurko egunan ingurun hitzen pixka bat. Kaixo egun on, nire izena Maite Naia Rodríguez da eta orientazioko koordinazioa eramaten dut. Gaurko egunean, PBL eguna, PBL Day eguna ospatzen dugu eta pixkat gure metodologiari aitortza emateko, ez? Project Based Learning, proiektutan oinarritutako metodologiari. Eta gaurkoan, kanpoko ikastetxeetatik, Axular, Goierri Eskola eta Oteizako ikastetxeetatik etorri jaku, 160 ikasle inguru batxilergotik. Eta zein abantaila ikusten dizkiozue gaur bezalako ekintzei? Guretzako ekintza, uneko ekintza, ez, berezia da, batez be, alde batetik itxen dugulako, gure barruko ingeniaritzako ikasliei aitortza eman, beraiek egin dituzten eta beraiek garatu dituzten proiektu horrei, ez, orduan nolabait beraiek itxen dauena da, beraien proiektu horrek aurkeztu eta horrei aitortza ematen dotzo, lehiaketa baten bitxartez. Baina bestalde batetik oso interesgarria iruditzen jaku kanpoko ikastetxeentzako orientazio gisa, ez? Azken finean beraiek orain dabitza aukeratzen zer dan beraien etorkizunean ikastea gureko daukien hori, eta askontzako ingeniaritzak irteera bati, ez? Edo bide posible bada. Beraz, hor barruan, ez? Pixkat, nondik jo, gertutik ezagutu proiektuak gaztiekin egon batez be, eta eurei galderak egiteko uste dugu oso aukera politxa dala. Oso ondo, eta zein espektatibarekin zatozte gaurko egunera? Gaurko egunean garrantzitsuena da, bertan parte hartzen dauen ikasle guztiak ondo pasatzea, disfrutatzea, ikastetxeei dagokionez, orientazio gisa, ez, gauza berriak deskubritu ikasi eta gure ikasliak, lehiaketa horretan ondo pasatu eta baita, deskubritu, ez, igual beste ingeniaritzatan zer egiten dabien da eskaintzen ditugun hitzaldietan be, pixkat gozatu. Oso ondo, eskerrik asko. Oso ondo, mila esker. Egun on, bueno, aurkeztu pixka bat zein zean. Kaixo, egun on. Bueno, nere izena Aintza Aurrestarazu da, eta gu Goierri Eskolatik gatoz. Goierri Eskola lanbide heziketa eta batxilergoa eskaintzen duen eskola bat da, eta baita ere Mondragon Unibertsitateko ingeniaritza mekanikoa ere bai eskaintzen du, eta hortik etorri ga gaur. Oso ondo, eta zein abantaila ikusten dizkiozue gaurko bezalako ekintzei? Ba, iruditzen zaigu oso aberasgarria izan daikela, batez ere gu batxilergoko ikasleekin etorri ganez, ba, pixka beraiek orientatzeko. Asko adin hauetan nahiko galduta egoten die, ikasketa edo lan mundua bei da, eta beraiek orientatzeko edo ikusteko ze gustatzen zaien, ze ez zaien gustatzen, oso baliagarria iruditzen zaigu. Eta zein espektatibekin zatozte gaurko egunean? Ba, nahiko espektatiba altukin gatoz eta nahiko gogotsu, ze aurreko urten ere hemen izan ginen eta asko gustatu zitzaien ikasleei PBL-ko ekintza hau, eta iruditzen zaigu nahiko ondo antolatuta daula, stand bakoitza oso ikusgarria dela eta ahalbidetzen duela, ba, esan bezala ikusten ea ikasle bakoitzak ze egiten duen eta ze eskaintzen dan hemen. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuei. Egun on, hemen gaude beste urte batez PBL Day egunean, eta orain ikasle batzuen proiektuak ezagutuko ditugu. Bueno, pixkanaka, pixka bat azaltzeko, zertan datza zuen proiektuak? Bueno, guk in deu mountain board bat, azkenean da modalidade bat gu pertsonalki ez genula ezautzen, eta da kirol bat, ba, bueno, azkenean gu, bueno, ezagunena da skateboarda eta hola, dala kirol sinple hauak, eta mountain boarda da modalitate bat, ahalbidetze izuna, ba, mendian, hondarretan, eta, bueno, baita, lurrian ere bai, erabiltzea. Orduan, bueno, in deu mountain board bat daola konposite ezinda, eta horrez gain, ba, bueno, erditikan doblatzea dala gure helburutako bat, eta hori ere bai beretzako, ejiak diseinatu ditugu. Oso ondo. Proiektu hau garatzeko prozesuan zehar zein zailtasunekin egin duzue topo? Bueno, gure zailtasun handiena izan da diseinua. Azkenian nahi genuen izatea diseinu bat, ba, pixkat, merkatutikan diferentziatze ziguna. Eta, bueno, ere bai nola nahi genuen izatea pixkat amateur, perfil batentzat, biderauta, ba, bueno, diseinuakin aurki du zailtasun handiena, batez ere doblatzeko, parte hortan, bastante buruko min eman digula, baina bueno. Eta hasieran aurreikusitako helburuak lortzea bete duzue? Bai, azkenean gu nahi genuen, bueno, ja berriz izango dut, baina hori, nahi genuen, doblatzea azkenean izateko zoze, erresa transportatzeko, ikusi deulako, ba, bueno, merkatuan dauen beste mountain board batzuk, oso handiak diala eta ez dakaela erraztasun hori, ba, leku batetik bestera eramateko, eta nahi genuen bai pixka zentrau, jasangarritasunean. Orduan, zentrau gare bai material, birziklagarriak erabiltzen, adibidez, aluminioa, eta baita ba, tablan estrukturantzat, jasangarriak dian, konpositiak, linozkoa eta bidriozkoa, eta ba, hoixe, lortu dugu, guk uste dugu. Oso ondo. Eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete, bai profesionalki baita pertsonalki ere? Ba, bueno, profesionalki nik uste dut, nahiko ikasi deula. Eramango genuen nik uste dut batez ere, erabili ditugula material batzuk, ba, gure egunerokoan guretzat behintzat ez ziala hain ezagunak, adibidez, konpositiak asko ikasi dugu horien inguruan, da ikusi dugu oso material, innovadoriak diala, eta oso propietate egokiak dazkala, orduan nei pertsonalki eta nik uste dut nere taldekideei bai asko gustatu zaigula horietaz, ezautzia. Eta, bueno, fabrikazio prozesu aldetik ere bai, indeu fundizio bat, Arrasaten, eta, bueno, da nik uste dut, azkenean errealitatean ikusi dugu nola dan fundizio bat, eta nik uste dut hortikan asko ikasi deula. Baita talde lanian lan egiten, gaina, bueno, hiruko talde bat izan gea, nahiko txikia, ordu, ba, bueno, oso ondo in deu lana gure artean, eta ikusi deu, ba, talde lanakin, ba, hobeto. Oso ondo, eskerrik asko. Bale, zuei. Bueno, azaldu pixka bat zuen proiektuaren nondik norakoak. Bueno, ba, gure proiektua Seiit da, eta bueno, da azken finean, zeinu hizkuntza itzultzen dauen eskularru bat. Ba, bueno, neurtzen dau sentsore batzuen bitartez atzamarraren posizioak eta zenbat tolestuta dauan, eta horren arabera, ba, bueno, dakogun hiztegi batekin, itzulpena egiten dau, ba, hitzekin, alderatuta. Oso ondo. Eta proiektu hau garatzeko prozesuan zehar, zein zailtasunekin egin duzue topo? Ba, bueno, lehenengo esan daikeu eukieun arazoa izan dela, ba, sentsoren balioa ez zala egokia ez. Sentsore bakoitzak balio desberdin bat ematen zuen, da horregatik egin dugu beste programa bat, ba, kalibratzeko eta ondo funtzionatzeko ez. Eta hemen ikusi daikezue nola orain kalibrau gabe gaizki funtzionatzen duen, eta ba, ematen baldin badiegu botoi batei lehenengo irekita eskue, eta gero itxita, Ba, hola, lortzeu kalibratzea, eta oain ja, ba, balore egokikin, ba, ondo funtzionatzeu. Bueno, oain programa, ba, moztuta gehituta, baina hola ondo funtziona beharko zuen. Eta hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Bai, bueno, hasierako helburuak ziren, ba, eskua ikusita, ba, modelo 3D Blenderrekin, ba, kargatzea eta lortzea, eta gero, ba, eskuaren prototipoa sentsorekin ta holan garatzea. Ta gero dau atzeko parte batzuk gehiago, proiektuarekin eta horiek ere, ba, lortu egin genuen. Eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete profesionalki eta pertsonalki? Ba, holako arazo baten aurren jarri eta talde lanen hasiera baten nola egin jakin gabe aurrea eman beharra izate honek, ba, pentsatzen dugu lan munduei behi da nahiko benetako ekarpen bat o esperientzi bat ekarri digula. Azken finen gero antzeko zeozer izango da eta. Oso ondo, eskerrik asko. Explícanos un poco el proyecto. Vale, pues bueno, como se puede ver aquí, tenemos dos cintas transportadoras en la que lo que vamos a conseguir es, según el tamaño que tengan las piezas, van a ir hacia un lado o hacia otro. Con esto que conseguimos que, por ejemplo, en la industria, en vez de realizar la clasificación manualmente, pues vamos a poder realizarla automáticamente. Como se puede ver aquí, tenemos ahora mismo el sistema está parado y nos lo está marcando esta pantalla que tenemos, y si le volvemos a dar al pulsador, se va la luz roja que nos indica que está en emergencia o parado y nos marca que está esperando pieza. Es decir, que en el momento que detecte este sensor una pieza, la cinta iniciará ya la clasificación. En este caso la pieza es baja, entonces irá hacia la derecha. Y aquí en esta posición es alta, entonces la pieza irá hacia la izquierda. Como se puede ver ahora, la cinta de clasificación de altas y bajas se ha parado, pero la primera no. Y a los 20 segundos lo hemos hecho para que a los 20 segundos de que no detecte ninguna pieza se pare, ya que los picos de consumo de los motores en el inicio es mayor. Vale, ¿y qué problemas habéis tenido al realizar este proyecto? Uno de los principales problemas que tuvimos es a la hora de usar fotorresistores. Cada componente tiene su porcentaje de error, así que estos detectan la luz y cada uno tiene su umbral para poder realizar el proyecto de una manera correcta. ¿Y habéis cumplido todos los objetivos que teníais al realizar este proyecto? Sí, nuestro objetivo principal está ahí en el póster, que era diseñar, fabricar y validar una maqueta funcional de un sistema automatizado capaz de clasificar piezas por su altura. Luego dentro de eso teníamos algún objetivo secundario, que era en la pantalla que aparezcan todos los datos, poder conseguir una buena conexión entre cintas, así que yo pienso que sí hemos conseguido todos los objetivos. ¿Y qué creéis que os ha aportado personalmente y profesionalmente hacer este proyecto? Nos ha aportado el saber trabajar en equipo, el saber lo que es el sacrificio y el compromiso, y luego que cuando algo no se consigue a la primera, seguir intentándolo. Perfecto, eskerrik asko. Bueno, azaldu pixka bat zuen proiektuaren nondik norakoak. Ba kaixo, gu diseinuko hirugarren mailakoak gara eta egin dugu EGCN proiektue, eta hasi ginen praktikamente zerotikan, eduki behar genitxun kontutan, gaur egungo trendak, ze dabilen, gaur egun saltzan, gizartian, eta erabaki genuen umien bidea hartzia, ze beti dago hor zeoze itxeko. Eta ikusi genuen, jolastokitik bueltan datozenien, oso alterauta etortzen diala, gehien bat 3-6 urteko umietan. Eta analisi fasean sartu ginen, pedagogoekin berbaitzen, gurasoegaz eta irakasliegaz, eta murriztu genuen edade tarte hori 3-4 umiendako. Eta garatu genituen hainbat propuesta, eta azkenien erabaki dugu, objektu sentsorial bat itxia. Hau erabiliko zan, lehenengo klase 5-10 minututan, eta azkenien ikusten dozuenez die, material diferentiak, hau silikonakoa izango zan, testurakin, umiak ikutzeko eta eskuekin. Hau transparente izango zan, PET plastiko moduko bat, eta beko hau egurra, tekstura diferentiak eukitzeko. Eta barruan ditu bi likido, gliserina eta olio minerala. Eta barruan ditu, forma sinpleko objektu batzuk, umiek, identifikatzeko, erraz, gaur, egunerokoan ikusten dabien proiektuak. Eta hau, funtzionako saben nolan, mobitzen, eta diseinau genuenien kontuan eduki genitxun, alde batetikan Montessori, teknologia eta, objektu sinpleak, kolore sinpleak eta kontuan hartzeko, eta bestetik be umien eskuen neurrixak, ze azkenien ba, 3-4 urteko ume batek ez dauko gu bezalako esku bat, eta haiek erabiltzeko ba, egokixa izateko. Eta proiektu hau garatzeko prozesuan zehar, zein zailtasunekin egin dezue topo? Bueno, ba, lehenengo berez jarri ziguten gai librea. Ta orduan, hasi ginen proiektua garatzen, eta ez genekin nondikan jo, eta igual hoi izan da hasiera batetikan zailena. Baina, bueno, behin analizatu genunean ba, gaur egungo panorama aktuala, ba, ikusi genuen, ba, hoi, Alaznek esan duen bezala, umian sektorian zeola merkatuko oportunitate bat, eta hortikan jo genuen, eta ba, ez zen erresa izan, ze azkenean investigatu behar izan du genuen metodologia desberdinak, eta batez ez zentratu ginen Montessori metodologian, eta ba, pixkat izan zen sektore berri bat, zerotikan aztertu behar izatea, eta ba, horretako problema batei aurre egitea, jakintza ba, pixkat nuloakin. Eta bueno, orduan, proiektu hau garatzen, ba, ikasi dugu beste metodologia batzutan ba, zentratzen eta ikasten, eta ba, orduan, atea dugu hau, eta bueno, beste problema batzuk eduki ditugunak izan du dira, ba, hermetikoki itxita egon behar zula, ze azkenean umeak ezin du manipulatu eta haustikoan ba, ezin du arriskuikan eduki, eta baita materialak dia uso alimentariokoak, ze azkenean ez da ere ezin du izan toksikoa, eta hoi dena kontuan eukitzea, ba, izan da pixkat, ba, erronka handina. Ta, bueno, azkenean iritsi gea honta, hainbat prototipo eta, bueno, prototipo volumetriko bat egin genuen baita, ikusteko medida errealak, baina, bueno, behin hau inta, ez zen batez zaila izan hau garatzea, eta baina hala ere erronka izan zen, ze azkenean egin behar genuen material ez original batzuekin prototipo bat, eta nahiko erronka izan zen, ba, hau transparentea lortzea, tekstura eta itxura erreal eta funtzional bat ematea, baina ba, lortu genuen eta listo. Eta hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Bai, nik uste nahiko ondo bete dula. Bakarrik hori, esan dauen bezala, nahi genuen birziklatzeko erresagoa egitea diseinua, baina azkenian segurtasuna eta birziklagarritasun artean, ba, segurtasuna da importantiena eta batez ere, umiekin lanian gabitzenean. Eta, bueno, bai, egin genuen gainera egin genuen entrevista bat pedagogo batekin, ba, justo proiektu hau erdi garatuta genuenean, eta nahiko ondo bideratuta zegoela, ba, atera ginen, ba, ondorio bezala. Orduan, ba, bai, nire ustez baietz lortu dugula proiektu ona, bai. Oso ondo, eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete pertsonalki eta profesionalki? Ba, azkenian orain arte ez dugu izan proiekturik zerotik egin behar genuena. Orduan, atera dugu, ba, ikastia bide hau nola aproximatu bide honetara, ez? Arazo bat aurkitzera, eta azkenian, bizitzan edo diseinadore moduan, ba, hori da zure lana, aurkitzea arazo hori eta arazo hori akatatzea eta horretarako balio digu, bai. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Egun on, bueno, aurkeztu pixkat zure burua eta gaurko egunan ingurun hitzen pixka bat. Kaixo egun on, bueno, ba, nire izena Maite Anaia Rodriguez da eta orientazioko koordinazioa eramaten dut. Gaurko egunean, bueno, PBL eguna, PBL Day eguna ospatzen dugu eta bueno, ba, pixkat gure metodologiari aitortza emateko, ez? Project Based Learning, proiektutan oinarritutako metodologiari. Eta gaurkoan, bueno, ba, kanpoko ikastetxeetatik, ba, Axular, Goierri Eskola eta Oteizako ikastetxeetatik etorri jaku, ba, 160 ikasle inguru batxilergotik. Eta zein abantaila ikusten dizkiozue gaur bezalako ekintzei? Bueno, ba, guretzako ekintza, uneko ekintza, ez, berezia da, batez be, alde batetik itxen dugulako, ba, bueno, gure barruko ingeniaritzako ikasliei aitortza eman, beraiek egin dituzten eta beraiek garatu dituzten proiektu horrei, ez, orduan nolabait beraiek itxen dauena da, beraien proiektu horrek aurkeztu eta horrei aitortza ematen dotzo, ba, lehiaketa baten bitartez. Baina bestalde batetik oso interesgarria iruditzen jaku kanpoko ikastetxeentzako orientazio gisa, ez? Azken finean beraiek orain dabitza aukeratzen zer dan beraien etorkizunean ikastea gureko daukien hori, eta askontzako ingeniaritzak ba, irteera bati, ez? Edo bide posible bada. Beraz, hor barruan, ez? Pixkat, ba, nondik jo, gertutik ezagutu proiektuak gaztiekin egon batez be, eta hori galderak egiteko uste dugu oso aukera politxa dala. Oso ondo, eta zein espektatibarekin zatozte gaurko egunera? Bueno, ba, gaurko egunean garrantzitsuena da, bueno, bertan parte hartzen dauen ikasle guztiak ondo pasatzea, disfrutatzea, ikastetxeei dagokionez, ba, bueno, ba, orientazio gisa, ez, gauza berriak deskubritu ikasi eta gure ikasliak, bueno, ba, lehiaketa horretan ondo pasatu eta baita, ba, bueno, deskubritu, ez, igual beste ingeniaritzatan zer egiten dabien da eskaintzen ditugun hitzaldietan be, ba, pixka bat gozatu. Oso ondo, eskerrik asko. Oso ondo, mila esker. Egun on, bueno, aurkeztu pixka bat zein zean. Kaixo, egun on. Bueno, nere izena Aintza Aurrestarazu da, eta gu Goierri Eskolatik gatoz. Goierri Eskola, lanbide heziketa eta batxilergoa eskaintzen duen eskola bat da, eta baita ere Mondragon Unibertsitateko ingeniaritza mekanikoa ere bai eskaintzen du, eta hortik etorri gara gaur. Oso ondo, eta zein abantaila ikusten dizkiozue gaurko bezalako ekintzei? Ba, iruditzen zaigu oso aberasgarria izan daikela, batez ere gu batxilergoko ikasleekin etorri ganez, ba, pixka beraiek orientatzeko. Asko adin hauetan nahiko galduta egoten die, ikasketa edo lan mundua bei da, eta beraiek orientatzeko edo ikusteko ze gustatzen zaien, ze ez zaien gustatzen, oso baliagarria iruditzen zaigu. Eta zein espektatibekin zatozte gaurko egunean? Ba, nahiko espektatiba altukin gatoz eta nahiko gogotsu, ze aurreko urten ere hemen izan ginen eta asko gustatu zitzaien ikasleei, P B L-ko ekintza hau, eta iruditzen zaigu, nahiko ondo antolatuta daula, stand bakoitza oso ikusgarria dela eta ahalbidetzen duela, ba, esan bezala ikusten ea ikasle bakoitzak ze egiten duen eta ze eskaintzen duen hemen. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuei. Asko dira Mondragon Unibertsitatea aukeratzera eraman gaituzten arrazoiak. Unibertsitatean ikasi bitartean, lanean aritzeko aukera eskaintzen digu. Etorkizuneko erronkak ebazten ditugu, talde lanean eta modu praktikoan. Kalitatezko hezkuntza berritzailea jasotzen dugu. Guk argi daukagu. Eta zuk? Gure unibertsitateko bi irakasle etorri ziren gure klasera torneo hau, presentatzea, Ikerlanek, organizatutako torneoa. Capture the Flag, izena dauka eta desafio ezberdinetaz, osatzen da, ziberseguritateko arloan. Eta hasiera baten fase iniziala, bi aste izan ziren, egunero, pues, gaueko 9:00 desafioak ateratzen ziala, eta hasieran 50 talde ginen, eta finalera soilik, 10 talde pasa ginen. Eta finala Bilbon izan zen, 6 ordu eta erdiko, pues, tartea eman ziguten ja, gure kabuz erronkak egiteko. Simulatzen zuen nola entorno erreal bat, pues, enpresa bat zena. Helburua zen, enpresaren, kontrol guztia, lortzea. Osea, hainbat enpresan dauden hainbat sistemen, aksesua lortzea. 5 kategoria ezberdin ziren, eta gu nola bost gean, ba, banau genuen, bakoitzak hartu zuen kategori bat, adibidez nik web hartu nun, edo Ikerrek hardware, edo Mikelek, miscellaneous. Eta horrek ahalbidetu diguna da, ba, bakoitzak kategori baten espezializatzea. Lehen esan duten bezala nola zeon historia printzipal bat edo bezala zala enpresa bat hackeatzea, ba zaila zan sailkapen egitea. Baina, bueno, orduan saiatu ginen bakoitza egiten bere, kategoriko edo gai horiek, eta gero, ba, historia printzipalen laguntzen jotea eta gure artean hitz egiten jotea. Nik adibidez ez nuken zibersegurtasuntan, osea, interes berezik bezala, eta guain ja hasi naiz ikusten, a ber, masterra egiteko edo plan nun dauketen edo, porque ikuste dut, ba, merkatue badaula, lana badaula, eta baita ba, politia dela. Talde bezala sentsazio onakin, eta ni baita bakarka oso ondo. ITP Aero es una compañía que apuesta por la tecnología de vuelo futura. Trabajamos desde el diseño, el desarrollo, la fabricación y el mantenimiento de las aeronaves. Apostamos por una tecnología y por su desarrollo que nos ayude a ser más innovadores y apueste por la eficiencia de nuestros productos. Las perspectivas de crecimiento que tenemos nos hacen apostar por el talento joven. Creemos que es la mejor forma de incorporarse a la compañía y por ello queremos marcar tres caminos principales de desarrollo, que es el de la gestión de las personas, el crecimiento en el liderazgo de proyectos y la especialización técnica. Y en base a eso vamos a apostar por este talento en los próximos años. Estudio el primer año del máster en Dirección de Operaciones Logístico y Productivas y hace 2 meses entré en ITP Aero a hacer la dual. Entré en el departamento de compras, que se dedica a gestionar los pedidos de proveedores, a analizar el estado de estos pedidos y a detectar problemas en estos pedidos y poder solucionarlos antes de que estos pedidos afecten a la cadena de suministro. Todavía estoy en el primer año del máster, pero en el segundo año del máster me Me tocará hacer el trabajo fin de máster, que tengo la intención de hacerla en ITP Aero, aunque todavía no tengo tema seleccionado. Lehenengo ikasi nabe, ingeniaritza mekanikoa Arrasaten Mondragonen, eta amaitzerakoan, hasi nintzen master industriala, ontxe nago egiten bigarren mailan. Eta lehenengo hasi nintzen hemen egiten praktika batzuk, irailetik azaro arte, eta azarotik orain arte, hasi nintzen, TFMA gehiago garatzen. Basikamente jotena TFM-an, izen da prozesu kapazitateak ikusi pieza desberdinena eta zeintzuk izan diren azken, pieza bakoitzen kota kritikoenak, ea dauen errepikatzen dien edo arazoak, eta ikusi, zeintzuk izan dien arazoek, akats horiek emoteko, izen dien diseinu aldeko arazoak edo izen dien fabrikazio aldetik, eta kasu bakoitzean, erantzun bat emoten saiatu. Tras 35 años de trayectoria profesional, este año hemos superado la doble barrera de superar los 5.000 motores en funcionamiento y superar las 5.000 personas en la organización, y esto repartido en más de 14 sedes en 6 países diferentes. Kaixo, Paola Gregorio Vélez de Mendizabal naiz, eta informatikako ingeniaritzako laugarren mailako ikaslea naiz. Nire egunerokoan arazoei irtenbidea bilatzea da garrantzitsuena. Horregatik aukeratu nuen ingeniaritza informatikoa. Formazio dualean nago, hau da, ikasteaz gain lana ere egiten dut, Ikerlan ikerketa zentroan. Eta horrek aukera ematen dit unibertsitatean ikasitakoa benetako proiektuetan aplikatzeko. Eragiketak datuekin biki digitalak probatzen eta orain gradu amaierako lanerako plataforma bat egiten ari naiz. Adimen artifizialaren munduan aplikazioak dituzten erabiltzaileak eta baliabideak kudeatzeko. Hemengo lankideekin batera ikasten dut nola garatzen den proiektu bat hasieratik bukaerara. Formazio dualak lan mundurako prestatzen zaitu, ez bakarrik teknikoki, baita profesionalki ere. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen, dron bat garatzea. Guri eman zizkigun konponente elektriko behar genituenak dron horrek funtziona zezan. Konponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja, dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zun dron horrek. Hiru erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdie eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun, aukera hauen duen Zeppelin ondon, listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zan, suhiltzaileek hori egin da idea hortan zentrau ginen da horren, soluzio irtenbide bat bilatzen saiau gea dronakin. Ta gero beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko, eta beste batzuk, larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, adibidez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuena zan, bueno, egin behar deuna da oraindik dron hoi muntatu eta, dron horri sistema mekaniko bat erantsi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zan, listor asiatiko hauen kabik, hiltzeko, likidoa botatzeko, antena bat oso ateako, gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, hoi, guain ja gaude prozesun, ja pintatu dana bukatuta dago. Hoi, atzo pintatzeaz bukatu genituen konponente guztik, eta gaur, montatu eta aber egan itea lortzen dun. Ikasi beharra izan ditu, hoi, bai impresorak, ibiltzen, dron bat iteko ze beharra dan, ez? Hoi esan duguna, lehenago elektronikako zati ere, guk adibidez, elektronika ez deu ia ezer eman, ez? Ta, bueno, hau itiakin, gu diseinukok izan da, elektronikako parte hori ere, ikusi egin dugu behintzat zerrakan dron batek barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abiauta joko handi emateo eta bai, esparru interesgarria. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak bukatzen nenbilenian, ba, pandemiak eztanda egin zaban, eta nire kasuan, ba, hori Wolfrates enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan be bai, enpresa oso bat jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean nik uste dut bai industria antolakuntza ikasitxa eta bai berrikuntza enpresarialeko masterra egin ostean izan zan praktikan jartzia ikasi naban guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik egongo dira beti egon izan dian erronkak, ba, azkenean, ba, edozein negoziok bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut, geroz eta erronka handixo izen bidala, pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia ga edo lortzen dugu izatea teknikoa gure arloan, baina azkenean harremanek egiten dabe hemen, %90. Ba, kompetentzia be bai mundu mailakoa da, ja, bai hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriek ekarriko dozkun bat traduzio simultaneak eta holako gauzak edukiko ditugu, baina bai, nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten duten erronka handixena. Ni duda barik, nik, emongo naban izena berriro matrikula, bueno, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat egingo nukena be bai duda barik da, dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emoten dotzu be bai zure bizinua edo zure ikuspegia, garatzeko aukeria, eta gero, jo, azkenean nik uste dut oso aberasgarrixa dala. Eta ikasten dituzu, ba, denboraren kudeaketa, bueno, ba, azkenean sakrifizio extra bat da, baina nik uste dut bere onura positibo asko dauzkala. Hemen gaude beste urte batez PBL Day egunean, eta orain ikasle batzuen proiektuak ezagutuko ditugu. Bueno, pixkanaka, pixka bat, azaltzeko, zertan datza zuen proiektuak? Bueno, guk egin deu mountain board bat, azkenean da modalidade bat guk pertsonalki ez genula ezautzen, eta da kirol bat, ba, bueno, azkenean guk, bueno, ezagunena da skateboarda eta hola, dala kirol sinple hauak, eta mountain boarda da modalitate bat, ahalbidetze izuna, ba, mendian, hondarretan, eta, bueno, baita, lurrian ere bai, erabiltzea. Orduan, bueno, egin deu mountain board bat daola konposite ezinda, eta horrez gain, ba, bueno, erditikan doblatzea dala gure helburutako bat, eta hori ere bai beretzako, ejiak diseinatu ditugu. Oso ondo. Proiektu hau garatzeko prozesuan zehar zein zailtasunekin egin duzue topo? Bueno, gure zailtasun handiena izan da diseinua. Azkenian nahi genuen izatea diseinu bat, ba, pixkat, merkatutikan diferentziatze ziguna. Eta, bueno, ere bai nola nahi genuen izatea pixkat amateur, perfil batentzat, biderauta, ba, bueno, diseinuakin aurki dugu zailtasun handiena, batez ere doblatzeko, parte hortan, bastante buruko min eman digula, baina bueno. Eta hasieran aurreikusitako helburuak lortzea bete duzue? Bai, azkenean gu nahi genuen, bueno, ja berriz izango dut, baina hori, nahi genuen, doblatzea azkenean izateko zoze, erresa transportatzeko, ikusi deulako, ba, bueno, merkatuan dauen beste mountain board batzuk, oso handiak diala eta ez dakaela erraztasun hori, ba, leku batetik bestera eramateko, eta nahi genuen bai pixka zentrau, jasangarritasunean. Orduan, zentrau gara bai material, birziklagarriak erabiltzen, adibidez, aluminioa, eta baita, ba, tablan estrukturantzat, jasangarriak dian, konpositiak, linozkoa eta bidriozkoa, eta, ba, hoixe, lortu dugu, guk uste dugu. Oso ondo. Eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete, bai profesionalki, baita pertsonalki ere? Ba, bueno, profesionalki nik uste dut, nahiko ikasi deula. Eramango genuen nik uste dut batez ere, erabili ditugula material batzuk, ba, gure egunerokoan guretzat behintzat ez ziala hain ezagunak, adibidez, konpositiak asko ikasi dugu horien inguruan, da ikusi dugu oso material, innovadoriak diala, eta oso propietate egokiak dazkala, orduan nei pertsonalki eta nik uste nere taldekideei bai asko gustatu zaigula horietaz, ezautzia. Eta, bueno, fabrikazio prozesu aldetik ere bai, egin dugu fundizio bat, Arrasaten, eta, bueno, da nik uste dut, azkenean errealitatean ikusi dugu nola dan fundizio bat, eta nik uste dut hortikan asko ikasi deula. Baita talde lanian lan egiten, gaina, bueno, hiruko talde bat izan gea, nahiko txikia, ordu, ba, bueno, oso ondo egin deu lana gure artean, eta ikusi deu, ba, talde lanakin, ba, hobeto. Oso ondo, eskerrik asko. Bale, zuei. Bueno, azaldu pixka bat zuen proiektuaren nondik norakoak. Bueno, ba, gure proiektua Seiit da, eta bueno, da azken finean zeinu hizkuntza itzultzen dauen eskularru bat. Ba, bueno, neurtzen dau sentsore batzuen bitartez atzamarraren posizioak eta zenbat tolestuta dauan, eta horren arabera, ba, bueno, daukagun hiztegi batekin itzulpena egiten dau, ba, hitzekin alderatuta. Oso ondo. Eta proiektu hau garatzeko prozesuan zehar, zein zailtasunekin egin dezue topo? Ba, bueno, lehenengo esan daikeu eukieun arazoa izan dela, ba, sentsoren balioa ez zala egokia ez. Sentsore bakoitzak balio desberdin bat ematen zuen, da horregatik egin dugu beste programa bat, ba, kalibratzeko eta ondo funtzionatzeko ez. Eta hemen ikusi daikezue nola orain kalibrau gabe gaizki funtzionatzen duen, eta ba, ematen baldin badiegu botoi batei lehenengo irekita eskue, eta gero itxita, ba, hola lortzeu kalibratzea, eta orain ja, ba, balore egokikin, ba, ondo funtzionatzen. Bueno, orain programa, ba, moztuta gehituа, baina hola ondo funtziona beharko zuen. Eta hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Bai, bueno, hasierako helburuak ziren, ba, eskua ikusita, ba, modelo 3D Blenderrekin, ba, kargatzea eta lortzea, eta gero, ba, eskuaren prototipoa sentsorekin eta holan garatzea. Eta gero dau atzeko parte batzuk gehiago, proiektuarekin eta horiek ere, ba, lortu egin genuen. Eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete profesionalki eta pertsonalki? Ba, holako arazo baten aurren jarri eta talde lanen hasiera baten nola ein jakin gabe aurrea eman beharra izate honek, ba, pentsatzen dugu lan munduei behi da nahiko benetako ekarpen bat o esperientzi bat ekarri digula. Azken finen gero antzeko zeozer izango da eta. Oso ondo, eskerrik asko. Explícanos un poco el proyecto. Vale, pues bueno, como se puede ver aquí, tenemos dos cintas transportadoras en la que lo que vamos a conseguir es, según el tamaño que tengan las piezas, van a ir hacia un lado o hacia otro. Con esto que conseguimos que, por ejemplo, en la industria, en vez de realizar la clasificación manualmente, pues vamos a poder realizarla automáticamente. Como se puede ver aquí, tenemos ahora mismo el sistema está parado y nos lo está marcando en esta pantalla que tenemos, y si le volvemos a dar al pulsador, se va la luz roja que nos indica que está en emergencia o parado y nos marca que está esperando pieza. Es decir, que en el momento que detecte este sensor una pieza, la cinta iniciará ya la clasificación. En este caso la pieza es baja, entonces irá hacia la derecha. Y aquí en esta posición es alta, entonces la pieza irá hacia la izquierda. Como se puede ver ahora, la cinta de clasificación de altas y bajas se ha parado, pero la primera no. Y a los 20 segundos lo hemos hecho para que a los 20 segundos de que no detecte ninguna pieza se pare, ya que los picos de consumo de los motores en el inicio es mayor. Vale, ¿y qué problemas habéis tenido al realizar este proyecto? Uno de los principales problemas que tuvimos es a la hora de usar fotorresistores. Cada componente tiene su porcentaje de error, así que estos detectan la luz y cada uno tiene su umbral para poder realizar el proyecto de una manera correcta. Vale. ¿Y habéis cumplido todos los objetivos que teníais al realizar este proyecto? Sí, nuestro objetivo principal está ahí en el póster, que era diseñar, fabricar y validar una maqueta funcional de un sistema automatizado capaz de clasificar piezas por su altura. Luego dentro de eso teníamos algún objetivo secundario, que era, en la pantalla que aparezcan todos los datos, poder conseguir una buena conexión entre cintas, así que yo pienso que sí hemos conseguido todos los objetivos. ¿Y qué creéis que os ha aportado personalmente y profesionalmente hacer este proyecto? Nos ha aportado el saber trabajar en equipo, el saber lo que es el sacrificio y el compromiso, y luego que cuando algo no se consigue la primera, seguir intentándolo. Perfecto, eskerrik asko. Bueno, azaldu pixka bat zuen proiektuaren nondik norakoak. Ba, kaixo, gu diseinuko hirugarren mailakoak gara eta egin dugu EGCN proiektue, eta hasi ginen praktikamente zerotikan, eduki behar genituen kontutan, ba, gaur egungo trendak, ze dabilen, gaur egun saltzan, gizartian, eta erabaki genuen umien, bidea hartzia, ze beti dago hor zeoze itxeko. Eta ikusi genuen, jolastokitik bueltan datozenien, ba, oso alterauta etortzen diala, gehien bat 3-6 urteko umietan. Eta ba, analisi fasean sartu ginen, pedagogoekin berbaitzen, gurasoegaz eta irakasliegaz, eta murriztu genuen edade tarte hori 3-4 umiendako. Eta ba, garatu genituen hainbat propuesta, eta azkenien erabaki dugu objektu sentsorial bat itxia. Hau erabiliko zan lehenengo klase 5-10 minututan, eta azkenien ikusten dozuenez die material diferentiak, hau silikonakoa izango zan, testurakin, ba, umeak ikutzeko eta eskuekin. Hau transparente izango zan, PET plastiko moduko bat, eta beko hau egurra, tekstura diferentiak eukitzeko. Eta barruan ditu bi likido, gliserina eta olio minerala. Eta barruan ditu, ba, forma sinpleko objektu batzuk, ba, umiek identifikatzeko erraz gaur, ba, egunerokoan ikusten dabien proiektuak. Eta hau funtzionako zaben nolan mobitzen, eta ba, diseinau genunien kontuan eduki genitxun, alde batetikan Montessori ba, teknologia eta bos, objektu sinpleak, kolore sinpleak eta kontuan hartzeko, eta bestetik be umien eskuen neurrixak, ze azkenien ba, 3-4 urteko ume batek ez daukogu bezalako esku bat, eta haiek erabiltzeko ba, egokixa izateko. Eta proiektu hau garatzeko prozesuan zehar, zein zailtasunekin egin duzue topo? Bueno, ba, lehenengo berez jarri ziguten gai librea. Ta orduan, hasi ginen proiektua garatzen, eta ez genekin nondikan jo, eta igual hoi izan da hasiera batetikan zailena. Baina, bueno, behin analizatu genunean ba, gaur egungo panorama aktuala, ba, ikusi genuen, ba, hoi, Alaznek esan duen bezala, umian sektorian zeola merkatuko oportunitate bat, eta hortikan jo genuen, eta ba, ez zen erresa izan, ze azkenean investigatu behar izan du genuen metodologia desberdinak, eta batez ere zentratu ginen Montessori metodologian, eta ba, pixkat izan zen sektore berri bat, zerotikan aztertu behar izatea, eta ba, horretako problema batei aurre egitea, jakintza ba, pixkat nuloakin. Eta bueno, orduan, proiektu hau garatzen, ba, ikasi dugu beste metodologia batzutan, ba, zentratzen eta ikasten, eta ba, orduan, atea dugu hau, eta bueno, beste problema batzuk eduki ditugunak izan du dira, ba, hermetikoki itxita egon behar zuela, ze azkenean umeak ezin du manipulatu eta haustikoan, ba, ezin du arriskuikan eduki, eta baita materialak dia uso alimentariokoak, ze azkenean ez da ere ezin du izan toksikoa, eta hoi dena kontuan eukitzea, ba, izan da pixkat, ba, erronka handina. Ta, bueno, azkenean iritsi gea honta, hainbat prototipo eta, bueno, prototipo volumetriko bat egin genuen baita, ikusteko medida errealak, baina, bueno, behin hau inta, ez zen batez zaila izan hau garatzea, eta baina hala ere erronka izan zen, ze azkenean egin behar genuen material ez original batzuekin prototipo bat, eta nahiko erronka izan zen, ba, hau transparentea lortzea, tekstura eta itxura erreal eta funtzional bat ematea, baina ba, lortu genuen eta listo. Eta hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Bai, nik uste nahiko ondo bete dula. Bakarrik hori, esan dauen bezala, nahi genuen birziklatzeko errezagoa egitea diseinua, baina azkenian segurtasuna eta birziklagarritasuna artean, ba, segurtasuna da importantiena eta batez ere, umiekin lanian gabitzenean. Eta, bueno, bai, egin genuen gainera egin genuen entrevista bat pedagogo batekin, ba, justo proiektu hau erdi garatuta genuenean, eta nahiko ondo bideratuta zegoela, ba, atera ginen, ba, ondorio bezala. Orduan, ba, bai, nire ustez baietz lortu dugula proiektu ona, bai. Oso ondo, eta proiektu honek zein ekarpen egin dizuete pertsonalki eta profesionalki? Ba, azkenian orain arte ez dugu izan proiekturik zerotik egin behar genuena. Orduan, atera dugu, ba, ikastia bide hau nola aproximatu bide honetara, ez? Arazo bat aurkitzera, eta azkenian, bizitzan edo diseinadore moduan, ba, hori da zure lana, aurkitzea arazo hori eta arazo hori akatatzea eta horretarako balio digu, bai. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Egun on, bueno, aurkeztu pixkat zure burua eta gaurko egunan ingurun hitzen pixka bat. Kaixo egun on, bueno, ba, nire izena Maite Anaia Rodriguez da eta orientazioko koordinazioa eramaten dut. Gaurko egunean, bueno, PBL eguna, PBL Day eguna ospatzen dugu eta bueno, ba, pixkat gure metodologiari aitortza emateko, ez? Project Based Learning, proiektutan oinarritutako metodologiari. Eta gaurkoan, bueno, ba, kanpoko ikastetxetatik, ba, Axular, Goierri Eskola eta Oteizako ikastetxetatik etorri jaku, ba, 160 ikasle inguru batxilergotik. Eta zein abantaila ikusten dizkiozue gaur bezalako ekintzei? Bueno, ba, guretzako ekintza, hau nahiko ekintza, ez, berezia da, batez be, alde batetik itzen duguelako, ba, bueno, gure barruko ingeniaritzako ikasliei aitortza eman, beraiek egin dituzten eta beraiek garatu dituzten proiektu horrei, ez, orduan nolabait beraiek itzen dauena da, beraien proiektu horrek aurkeztu eta horrei aitortza ematen dotzo, ba, lehiaketa baten bitxartez. Baina bestalde batetik oso interesgarria iruditzen jaku kanpoko ikastetxeentzako orientazio gisa, ez? Azken finean beraiek orain dabitza aukeratzen zer dan beraien etorkizunean ikastea gureko dauen hori, eta askontzako ingeniaritzak ba irteera bati, ez? Edo bide posible bada. Beraz, hor barruan, ez? Pixkat, ba, nondik jo, gertutik ezagutu proiektuak gaztiekin egon batez be, eta eurei galderak egiteko uste dugu oso aukera politxa dala. Oso ondo, eta zein espektatibarekin zatozte gaurko egunera? Bueno, ba, gaurko egunean garrantzitsuena da, bueno, bertan parte hartzen dauen ikasle guztiak ondo pasatzea, disfrutatzea, ikastetxeei dagokionez, ba, bueno, ba, orientazio gisa, ez, gauza berriak deskubritu ikasi eta gure ikasliak, bueno, ba, lehiaketa horretan ondo pasatu eta baita, ba, bueno, deskubritu, ez, igual beste ingeniaritzatan zer egiten dabien, da eskaintzen ditugun hitzaldietan be, ba, pixka bat gozatu. Oso ondo, eskerrik asko. Oso ondo, mila esker. Egun on, bueno, aurkeztu pixka bat zein zean. Kaixo, egun on. Bueno, nere izena Aintza Aurrestarazu da, eta gu Goierri Eskolatik gatoz. Goierri Eskola, lanbide heziketa eta batxilergoa eskaintzen duen eskola bat da, eta baita ere Mondragon Unibertsitateko ingeniaritza mekanikoa ere bai eskaintzen du, eta hortik etorri gara gaur. Oso ondo, eta zein abantaila ikusten dizkiozue gaurko bezalako ekintzei? Ba, iruditzen zaigu oso aberasgarria izan daikela, batez ere gu batxilergoko ikasleekin etorri ganez, ba, pixka beraiek orientatzeko. Asko adin hauetan nahiko galduta egoten die, ikasketa edo lan mundua bei da, eta beraiek orientatzeko edo ikusteko ze gustatzen zaien, ze ez zaien gustatzen, oso baliagarria iruditzen zaigu. Eta zein espektatibekin zatozte gaurko egunean? Ba, nahiko espektatiba altukin gatoz eta nahiko gogotsu, ze aurreko urten ere hemen izan ginen eta asko gustatu zitzaien ikasleei, P B L-ko ekintza hau, eta iruditzen zaigu, nahiko ondo antolatuta daula, stand bakoitza oso ikusgarria dela eta ahalbidetzen dola, ba, esan bezala ikusten ea ikasle bakoitzak ze egiten duen eta ze eskaintzen dan hemen. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuei. Dira Mondragon Unibertsitatea aukeratzera eraman gaituzten arrazoiak. Unibertsitatean ikasi bitartean, lanean aritzeko aukera eskaintzen digu. Etorkizuneko erronkak ebazten ditugu, talde lanean eta modu praktikoan. Kalitatezko hezkuntza berritzailea jasotzen dugu. Guk argi daukagu. Eta zuk? Gure unibertsitateko bi irakasle etorri ziren gure klasera torneo hau, presentatzea, Ikerlanek, organizatutako torneoa. Capture the Flag, izena dauka eta desafio ezberdinetaz, osatzen da, ziberseguritateko arloan. Eta hasiera baten fase iniziala, bi aste izan ziren, egunero, pues, gaueko 9:00 desafioak ateratzen ziala, eta hasieran 50 talde ginen, eta finalera soilik, 10 talde pasa ginen. Eta finala Bilbon izan zen, 6 ordu eta erdiko, pues, tartea eman ziguten ja, gure kabuz erronkak egiteko. Simulatzen zuen nola entorno erreal bat, pues, enpresa bat zena. Helburua zen, enpresaren, kontrol guztia, lortzea. Osea, enpresan dauden hainbat sistemen, aksesua lortzea. 5 kategoria ezberdin ziren, eta gu nola bost gean, ba, banau genuen, bakoitzak hartu zuen kategori bat, adibidez nik web hartu nun, edo Ikerrek hardware, edo Mikelek, miscellaneous. Eta horrek ahalbidetu diguna da, ba, bakoitzak kategori baten espezializatzea. Lehen esan duten bezala nola zeon historia printzipal bat edo bezala zala enpresa bat hackeatzea, ba zaila zan sailkapen egitea. Baina, bueno, orduan saiatu ginen bakoitzak egiten bere, kategoriko edo gai horiek, eta gero, ba, historia printzipalen laguntzen jotea eta gure artean hitz egiten jotea. Nik adibidez ez nuken zibersegurtasuntan, osea, interes berezik bezala, eta guain ja hasi naiz ikusten, a ber, masterra egiteko edo plan nun dauketen edo, porque ikuste dut,. Ba, merkatue badaula, lana badaula eta baita ba, politia dala. Talde bezala sentsazio onakin eta ni baita bakarka oso ondo. ITP Aero es una compañía que apuesta por la tecnología de vuelo futura. Trabajamos desde el diseño, el desarrollo, la fabricación y el mantenimiento de las aeronaves. Apostamos por una tecnología y por su desarrollo que nos ayude a ser más innovadores y apueste por la eficiencia de nuestros productos. Las perspectivas de crecimiento que tenemos nos hacen apostar por el talento joven. Creemos que es la mejor forma de incorporarse a la compañía y por ello queremos marcar tres caminos principales de desarrollo, que es el de la gestión de las personas, el crecimiento en el liderazgo de proyectos y la especialización técnica. Y en base a eso vamos a apostar por este talento en los próximos años. Estudio el primer año del máster en Dirección de Operaciones Logístico y Productivas y hace 2 meses entré en ITP Aero a hacer la dual. Entré en el departamento de compras, que se dedica a gestionar los pedidos de proveedores, a analizar el estado de estos pedidos y a detectar problemas en estos pedidos y poder solucionarlos antes de que estos pedidos afecten a la cadena de suministro. Todavía estoy en el primer año del máster, pero en el segundo año del máster me tocará hacer el trabajo fin de máster, que tengo la intención de hacerlo en ITP Aero, aunque todavía no tengo tema seleccionado. Lehenengo ikasi nabe, ingeniaritza mekanikoa Arrasate Mondragonen, eta amaitzerakoan, hasi nintzen master industriala ontxe nago egiten bigarren mailan. Eta lehenengo hasi nintzen hemen egiten praktika batzuk, irailetik azaro arte, eta azarotik orain arte, hasi nintzen, TFMA gehiago garatzen. Basikamente jotena TFM-an, izen da prozesu kapazitateak ikusi pieza desberdinena eta zeintzuk izan diren azken, pieza bakoitzen kota kritikoenak, ea dauen errepikatzen dien edo arazoak, eta ikusi, zeintzuk izan dien arazoek, akats horiek emoteko, izen dien diseinu aldeko arazoak edo izen dien fabrikazio aldetik, eta kasu bakoitzean, erantzun bat emoten saiatu. Tras 35 años de trayectoria profesional, este año hemos superado la doble barrera de superar los 5.000 motores en funcionamiento y superar las 5.000 personas en la organización, y esto repartido en más de 14 sedes en 6 países diferentes. Kaixo, Paola Gregorio Vélez de Mendizabal naiz, eta informatikako ingeniaritzako laugarren mailako ikaslea naiz. Nire egunerokoan arazoei irtenbidea bilatzea da garrantzitsuena. Horregatik aukeratu nuen ingeniaritza informatikoa. Formazio dualean nago, hau da, ikasteaz gain lana ere egiten dut, Ikerlan ikerketa zentroan. Eta horrek aukera ematen dit unibertsitatean ikasitakoa benetako proiektuetan aplikatzeko. Eragiketak datuekin biki digitalak probatzen eta orain gradu amaierako lanerako plataforma bat egiten ari naiz. Adimen artifizialaren munduan aplikazioak dituzten erabiltzaileak eta baliabideak kudeatzeko. Hemengo lankideekin batera ikasten dut nola garatzen den proiektu bat hasieratik bukaerara. Formazio dualak lan mundurako prestatzen zaitu, ez bakarrik teknikoki, baita profesionalki ere. Guri bota ziuen erronka bat izan zen azkenen, dron bat garatzea. Guri eman zizkiuen konponente elektriko behar genituenak dron horrek funtziona zezan. Konponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja, dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zun dron horrek. Hiru erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdie eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun, aukera hauen duen Zeppelin ondon, listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zan, suhiltzaileek hori egin da idea hortan zentrau ginen da horren, soluzio irtenbide bat bilatzen saiau gea dronakin. Ta gero beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko, Eta beste batzuk larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, ba, adibidez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuena zan, bueno, egin behar deuna da oraindik dron hoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantsi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zan, liztor hasieratik oin kabik hiltzeko, ba, likidoa botatzeko antena bat oso ateako ba, gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, hoi, guain ja gaude prozesun, ba, ja pintatu dana bukatuta dago. Ba, hoi, atzo pintatzeaz bukatu genituen konponente guztik, eta gaur ba, montatu eta aber egan itea lortzen dun. Ikasi beharra izan ditu, ba, hoi, bai inpresorak ibiltzen, bueno, ba, dron bat iteko ze beharra dan, ez? Hoi esan duguna, lehenago elektronikako zati ere, ba, guk adibidez, elektronika ez deu ia ezer eman, ez? Ta, bueno, ba, hau itiakin, gu diseinukok izan da, ba, bueno, elektronikako parte hori ere, ba, ikusi egin dugu behintzat zerrakan dron batek barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abiauta joko handi emateo eta bai, esparru interesgarria. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak bukatzen nenbilenian, ba, pandemiak eztanda egin zaban, eta nire kasuan, ba, hori Wolfrates enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan be bai, enpresa oso bat jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean nik uste dut bai industria antolakuntza ikasitxa eta bai berrikuntza enpresarialeko masterra egin ostean izan zan praktikan jartzia ikasi naban guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik egongo dira beti egon izan dian erronkak, ba, azkenean, ba, edozein negoziok bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut, geroz eta erronka handixo izen bidala, pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia ga edo lortzen dugu izatea teknikoa gure arloan, baina azkenean harremanek egiten dabe hemen, 80%. Ba, kompetentzia be bai mundu mailakoa da, ja, bai hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriek ekarriko dozkun bat traduzio simultaneak eta holako gauzak edukiko ditugu, baina bai, nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten duten erronka handixena. Ni duda barik, nik emongo naban izena berriro matrikula, bueno, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat egingo nukena be bai duda barik da, dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emoten dotzu be bai zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero, jo, azkenean nik uste dut oso aberasgarrixa dala. Eta ikasten dituzu, ba, denboraren kudeaketa, bueno, ba, azkenean sakrifizio extra bat da, baina nik uste dut bere onura positibo asko dauzkala. Asko dira Mondragon Unibertsitatea aukeratzera eraman gaituzten arrazoiak. Unibertsitatean ikasi bitartean, lanean aritzeko aukera eskaintzen digu. Etorkizuneko erronkak ebazten ditugu, talde lanean eta modu praktikoan. Kalitatezko hezkuntza berritzailea jasotzen dugu. Guk argi daukagu. Eta zuk? Gure unibertsitateko bi irakasle etorri ziren gure klasera torneo hau presentatzea, Ikerlanek organizatutako torneoa. Capture the Flag izena dauka eta desafio ezberdinetaz osatzen da ziberseguritateko arloan. Eta hasiera baten fase iniziala bi aste izan ziren, egunero gaueko 9:00 desafioak ateratzen ziala, eta hasieran 50 talde ginen, eta finalera soilik 10 talde pasa ginen. Eta finala Bilbon izan zen, 6 ordu eta erdiko tartea eman ziguten ja, gure kabuz erronkak egiteko. Simulatzen zuen nola entorno erreal bat enpresa bat zena. Helburua zen enpresaren kontrol guztia lortzea. Enpresan dauden hainbat sistemen aksesua lortzea. 5 kategoria ezberdin zeren, eta gu nola bost gean, ba, banau genuen bakoitzak hartu zuen kategori bat, adibidez nik web hartu nun, edo Ikerrek hardware, edo Mikelek miscellaneous. Eta horrek ahalbidetu diguna da, bakoitza kategoria baten espezializatzea. Lehen esan duten bezala nola zeon historia printzipal bat edo bezala zala enpresa bat hackeatzea, ba zaila zan sailkapen egitea. Baina bueno, orduan saiatu ginen bakoitza egiten bere kategoriko edo gai horiek, eta gero historia printzipalen laguntzen jotea eta gure artean hitz egiten jotea. Nik adibidez ez nuken zibersegurtasuntan, interes berezik bezala, eta guain ja hasi naiz ikusten, a ber, masterra egiteko edo plan nun dauketen edo, porque ikuste dut, merkatue badaula, lana badaula eta baita politia dala. Talde bezala sentsazio onekin, eta ni baita bakarka oso ondo. ITP Aero es una compañía que apuesta por la tecnología de vuelo futura. Trabajamos desde el diseño, el desarrollo, la fabricación y el mantenimiento de las aeronaves. Apostamos por una tecnología y por su desarrollo que nos ayude a ser más innovadores y apueste por la eficiencia de nuestros productos. Las perspectivas de crecimiento que tenemos nos hacen apostar por el talento joven. Creemos que es la mejor forma de incorporarse a la compañía y por ello queremos marcar tres caminos principales de desarrollo, que es el de la gestión de las personas, el crecimiento en el liderazgo de proyectos y la especialización técnica. Y en base a eso vamos a apostar por este talento en los próximos años. Estudio el primer año del máster en Dirección de Operaciones Logístico y Productivas y hace 2 meses entré en ITP Aero a hacer la dual. Entré en el departamento de compras, que se dedica a gestionar los pedidos de proveedores, a analizar el estado de estos pedidos y a detectar problemas en estos pedidos y poder solucionarlos antes de que estos pedidos afecten a la cadena de suministro. Todavía estoy en el primer año del máster, pero en el segundo año del máster me tocará hacer el trabajo fin de máster, que tengo la intención de hacerlo en ITP Aero, aunque todavía no tengo tema seleccionado. Lehenengo ikasi nabe, ingeniaritza mekanikoa Arrasaten Mondragonen, eta amaitzerakoan, hasi nintzen master industriala ontxe nago egiten bigarren mailan. Eta lehenengo hasi nintzen hemen egiten praktika batzuk, irailetik azaro arte, eta azarotik orain arte, hasi nintzen, T F M-a gehiago garatzen. Basikamente jotena T F M-an, izen da prozesu kapazitateak ikusi pieza desberdinena eta zeintzuk izan diren azken, pieza bakoitzen kota kritikoenak, ea dagoen errepikatzen dien edo arazoak, eta ikusi, zeintzuk izan dien arazoek, akats horiek emoteko, izen dien diseinu aldeko arazoak edo izen dien fabrikazio aldetik, eta kasu bakoitzean, erantzun bat emoten saiatu. Tras 35 años de trayectoria profesional, este año hemos superado la doble barrera de superar los 5.000 motores en funcionamiento y superar las 5.000 personas en la organización, y esto repartido en más de 14 sedes en 6 países diferentes. Kaixo, Paola Gregorio Vélez de Mendizabal naiz, eta informatikako ingeniaritzako laugarren mailako ikaslea naiz. Nire egunerokoan arazoei irtenbidea bilatzea da garrantzitsuena. Horregatik aukeratu nuen ingeniaritza informatikoa. Formazio dualean nago, hau da, ikasteaz gain lana ere egiten dut, Ikerlan ikerketa zentroan. Eta horrek aukera ematen dit unibertsitatean ikasitakoa benetako proiektuetan aplikatzeko. Eragiketak datuekin biki digitalak probatzen eta orain gradu amaierako lanerako plataforma bat egiten ari naiz. Adimen artifizialaren munduan aplikazioak dituzten erabiltzaileak eta baliabideak kudeatzeko. Hemengo lankideekin batera ikasten dut nola garatzen den proiektu bat hasieratik bukaerara. Formazio dualak lan mundurako prestatzen zaitu, ez bakarrik teknikoki, baita profesionalki ere. Beno, aurtengo PBLD edizioari amaiera emateko sari banaketari ekingo diogu. Eskerrik asko guztioi parte hartzeagatik eta ea nola doan sari banaketa. Aurten guztira 8 sari banatuko ditugu. Lehenengoa publikoaren edo ikasleen saria da, eta horretarako Mondragon Unibertsitateko Maider Baskaran etorriko da guregana saria ematera. Eta proiektu irabazlea Karrikotxe proiektua da. Hurbildu mesedez partaideak, saria hartzera. Egin ondo, ze. Ez dauz partaideak? Bueno, ba, gero hurbiltzen badiez. Jesus. Bale, ba, orain bideo onenaren saria emango dugu, baina ez dut nik esango ze taldek irabazi duen, bideoa ikusiko dugu. Zorte on ba. ¡Buah, pavo, tú! El otro día estuve con el Barajas ahí, todo ciclado. ¿Qué dices, Jona? Sí, me estuvo contando que estuvo con su piba, todo romántico. Buah, buah, buah. El Jonan necesita una de esas en su vida, tío, ¿sabes? Vaya, tú no te preocupes de nada, que el Chori te busca unas pibas de puta madre. ¡Fijo! Buah, Jon, hau pola llega, chaval. Kaixo, hau nere da eta mutue da, ni bere itzultzailea naiz. Kaixo, nere naiz esan. Buah, a mí el traductor ese me raya que flipas tú con la chati. Zein hizkuntzatik itzultzeko arazo dituzue? Inoiz Segit probatu duzue? ¿Qué dices, tío? ¿Pero qué dice este tío del Segit? Segit zuen soluzioa da. Segit, eskuko atzamarren posizioak irakurri eta itzultzen dituen produktua da. Flexo-sentsoreak erabiliz, hatzak zenbat tolestu diren neurtzen da, balorearen arabera hatzaren posizioa kalkulatuz. Posizio hauek MQTT bidez Javan garatutako aplikazio grafikora bidaltzen dira. Bertan eskua nola dagoen ikusten da eta zer esan nahi dituen keinuak. Hasiera batean, defektuz martxan kalibratu gabe jartzen da. Kalibrazio prozesua zuzen aurrera eramateko, lehenbizik eskua ahalik eta gehien irekita botoiari eman behar zaio, eta posizioa pare bat segunduz mantendu. Ondoren, berdin egin eskua itxita, klik egin, posizioa mantendu eta listo. Konektatu botoiari ematean, seinalea jasotzen hasten da, eta horrekin egiten du itzulpena. Honetaz gain, aplikazioan hiztegia dago. Bertan, itzul daitezkeen hitz guztiak ikus ditzakezu. Hauen artean, bilaketa errazago bat ahalbidetzeko, hitz motaz edota gaiaren arabera filtratu ditzakezu. Nahi izanez gero ere, jarraian keinu hizkuntzara itzuli nahi duzuna bilatu dezakezu. Buah, Chori, no he entendido un cagao. ¿Pero qué dices, Jonan? Tú sí es bien de fácil, ¿eh? Es un guante que se pone, ¿eh? Y te traduce de lengua de signos a palabras normales, para que tú entiendas a la chati. Beno, eta saria emateko hurbildu mesedez Mondragongo Euskal Politeknikoko Aixale Gorburu. Hurbildu, taldekideak saria hartzera. Edo ez dauz bez. Bueno, ba hurrengo saria pasoko gara. Poster onenaren saria da hurrengoa. Eta horretarako hurbildu mesedez Orona Fundazioko Mikel Urtxegi, bera emango du saria. Ah, bueno, ez, zein? Bideo onenaren saria? Bale, ba, horretarako haizea. Berandu heldu sari eta irabazi egin duzue. Orain bai. Beno, eta poster onenaren saria Orona Fundazioko Mikel Urtxegik emango du. Eta irabazlea energiaren ingenieritza bigarren mailako sorkuntza hidroelektrikoko zentral automatizatua proiektuarentzat izan da. Hurbildu mesedez Manes, Mikel, Adur, Joritz eta Iker. Badauz. Listo ba. Zorionak. Beno, hurrengoa ekintzailetza saria, Mondragon Unibertsitateko Maite Kuoto eta German Anituak emango die saria. Bueno, uste dut Maite bakarrik dagoela. Ah, ez, edo... <laughs> Hortik dau. Hortik dau. Beno, eta <laughs> ekintzailetza saria, ingeniaritza biomedikoa bigarren mailako desarrollo de soluciones para coxartrosis taldearentzat da. Mesedez, hurbiltzea eszenatokira Ainhoa, Irati Maialen, Ane, Iraitz eta Peio. Eta parkatuko didazue, finalistekin hasi baino lehenago orain talde batzu sartu zarete, ez dakit hemendik dagoen karrikotxe taldea. Bueno, ba, ikasleen saria irabazi duzue, mesedez hurbildu <laughs> eta Maiderrek emango di saria, oin heldu diela. Listo. Eta orain bai, finalistekin goaz, laugarren postuak 200 euroko saria dauka, eta Ikerlaneko Markel Azkue etorriko da saria ematera. Eta proiektu irabazlea Development of a Sustainable and Easily Transportable Mountain Board proiektuarentzat da. Hurbildu mesedez, Oier, Paula, Daniel, bueno, hori da, hirukotea. Epa, zorionak talde. Hirugarren saria ematera Yemako Miriam Azurmendi, etorriko da guregana, 300 euroko saria dauka, eta Ingenieritza mekatronikako lehengo mailako clasificador automatizado de piezas por tamaño mediante Arduino proiektuarentzat da. Hurbildu mesedez, Julio, Jon, Jon eta Marcos. Ja, zorionak. Beno, bigarren saria Mondragon Unibertsitateko Javier Oiarzunek emango du 500 euroko saria. Eta proiektu irabazlea via ferratarako eta eskaladarako istripu detektagailua proiektuarentzat da. Hurbildu mesedez Iñaki, Ekain, Lier, Markel eta Markel. Epa ba. Beno, eta sari banaketarekin amaitzeko, 1000 euroko saria banatuko diogu PBLDei 2026 eguneko proiektu osoenari, Orona Fundazioko Garbiñe Berasak emango die saria, eta aurretik bere hitz batzuk entzungo ditugu. Bueno, eguerdi on danoi eta eskerrik asko gerturatzeagatik. Azkar eskerrak eman nahiko nituzke Mondragon Unibertsitatei, holako ekimenak urtez urte egiten jarraitzeagatik, ez? Azkeneako zenbaki potolo batzuk botatzeko kontutan eduki behar dugu, 2016tik, geatu gabe gabiltzela urtero urtero PBLDia ospatzen, 300 proiektu baino gehiago aurkeztu diela hemengo salatan, eta hori baloren jartzeko kontu bat da, eta atzetik 1500 ikasle egon zeatela bertan. Azkeneako, bueno, esaten dugu zientzia eta teknologian festa badala hau, baino baloren jarri behar dugu baita garatzen edo ikasten ari zeaten beste gaitasun batzuk, bai komunikazioa, talde lana, eta abar, eta abar. Eta hori ere, goraipatzekoa da, eta zoriontzekoa da danoi nola aurkeztu dituzuen proiektuk, nola, laburtu dituzuen, posterrak egin dituzuen, aurkeztu duzuen, talde lana erakutsi duzuen, garatu duzuela, bai. Bueno, eta gehiago luzatu gabe, lehenengo sarie, 2026ko PBLDiko sarie da, Industria eta Diseinu eta Produktu Garapeneko Ingenieritzako EXEN proiektue. Igo mesedez oholtzara, Ainhoa, Uxue, Aitor, Unax eta Alazne. Beno, eta bukatzeko, talde argazki bat atera nahi dugu, orduan, igo mesedez guztiok eszenatokira argazki hori ateratzera. Ta eskerrik asko.